Egunon Donostiako Atano hirugarrena pilotalekutik Gipuzkoako herriarteko txapelketaren finala jokatuko dute Oiartzunek eta Hernanik. Oiartzuarrak dira azken 3 urtetako txapeldunak, Hernaniarrak aspaldi finalik jokatu gabe, duela 13 urte izan ziren azken aldiz final handia jokatzen. Bete-beteko finala espero dugu, giroa ere paregabea, 3 partida jokatuko dituzte. Ohiko legez, kadeteak lehen da bizi, juvenilak ondoren, eta nagusiak 3. partidan. Garaipen gehien lortzen dituen herriak irabaziko du. Tantoak beraz ez dira aintzat hartu beharko, 2 garaipen behar dituzte gutxienez herriek, Gipuzkoako 2025ko txapeldun izateko. Jon Eskudero, egunon? Egunon Inigo, egunon pelotazaleok. Jon Eskudero, pilotazale, kazetari, besteak beste. Zenolako ikusmira gaurko partidari begira. Bueno, herriarteko txapelketa betik sortzen dik, halako zerbait berezia, baditu beste hainbat txapelketa ere urtean zehar, baina herriartekoak xarma berezia dik. Eta hori gaur armailetan ikusten diagu, antzematen dek, 13 urte bazirela, Hernani finalera ailegatzen ez zuala, eta gogotsu etorri dituk zaleak. Baina Oiartzundek azken 3 urtetako txapelduna, eta gaur ere nik uste, favorito Oiartzuarrak aterako ditukela. 3 partidetan ez dago pronostiko argirik, baina behar bada azken bietan bai joera txiki bat adituen arabera badutela 2 partida haiek, eta diotenez aukerarik gehien Hernanik behar bada lehen da biziko partida honetan izango omendik. Hala ematen dik eta entrenatzaileekin eta ere jardun hau gizketan, eta Hernaniarren itxaropena hori xedek lehen partida hau irabazi, paretsuen kadeten partida bote dagoen ematen dik, eta hau irabazi Hernaniarrak, eta gero sorpresaren bat ematen ditea, baina bai egia dek, bai juvenilen mailan eta bai nagusien mailan, favorito xamar aterako ditukela Oiartzuarrak, besteak beste Euskal Herriko txapeldun dituk juveniletan, eta nagusien mailan ere Oian Etxeberri eta Unai Landa bikote bikaina osatzen ditek, baina bueno, lehenengo partida kadetena izango duk, eta zer gertatzen deken. Gipuzkoako pelota federazioak mendeurrena ospatu du aurten, 100 urteko historia luzea lortu du, eta aurten hainbat ekitaldiren artean garrantzi handia eman nahi izan diote herriarteko txapelketei. Atzo bertan amaitu ziren gomazko pilotarekin paletazkoak, irabazia astigarrera izan zen, Andoainen aurka, erramintazkoetan berriz Andoain garaile, errentiegieri finala irabazita, eta zestakoak berriz gaur arratsaldean Mutrikun Midioitz pilotalekuan jokatuko dituzte Mutrikuk eta Zumaiak. Hortxe ditugu lehen da biziko partidan jokatuko duten 4 pilotariak Gorriz, Eki Gadi eta Unas Oiartzabal Oiartzunen izenean, eta urdinez Oier Arsuaga eta Liger Zugasti. Epaileak Txoperena eta Uria Jaunak. Aste honetan entrenatzeko aukera izan dute, finala jokatuko duten frontoi honetan. Aste hartan etorri ziren Oiartzuarrak, egun Hernaniarrak bete-betean San Juango festetan, aste azkenean profesionalen jaialdia izan zen Hernanin, eta egun bat atzeratu zuten entrenamentu eguna. 3 partidak 22 izango dituzte. Hernanik 3 kanporaketak gainditu behar izan ditu, Usurbil, Valdivia eta Beasain izan ditu aurkari, eta Oiartzunek berriz, Azpeitia eta Zestoren aurka jokatu ditu aurreko 2 kanporaketak. Sakea Gorri. Eta ikusi hau Inigo, zer nolako burrumba sortu den Hernaniarrek armailetan, Hernaniko pilotarien izen-abizenak esan dituztenean, eta bueno, kadeteak dituk oraindik, oso gazteak, eta presio desentea sentituko ditek noski, mailaz 4 pilotari polit dituk, oso polit, baina gaur urduritasuna, presioa eta bestelakoak kudeatzen ere lanak izango dizkitek, eta nik uste ongi ekitea partidari garrantzitsua izango dela 4 pelotarientzat.
Artillero entrenatzaile lanetan, Asier Retegi, gorriz ikusiko ditugun pilotariekin, Oiartzuarrekin eta Urdinekin berriz, Eneko Azpitarte. Biak ele pelotari izandakoak, maila oso politikoak eta hauen lana izango dek partio hondan batez ere, lasaitzea pelotariak eta euren honen amateko gai dituken. Eta sakea txokotik, nigo. Bai. Oinaz Bengoetxeak bera bezalaxe. Hasi da 2025ko Gipuzkoako herriarteko txapelketako finala. Onda utzi dio Zuastik eta tantoa berak oso bote txikia egin dio. Bai, baina errestoa meritu handikoa izan, egia bederatzean jodik pelota hori eta oso ondo eskuan sartu eta bai, gero bote txarra indik pelota horrek eta bat eta hau Txernani arrentzat. Oier Rasuaga duela gutxi arte atzelari lanetan ibili izan da, baina aurrera pasa nahi zuen. Urtebete inguru edo aurretik jokatzen eta nolako maila erakusten duen. Sake luzea. Oiartzabalen errestoa. Ezkerrez kantxaren erdian Arzuaga baita Iradi ere agintzen hasteko aukera hor. Oiartzungo atzelariak Zuastik ezin. Bana. Eta kuriosoa entzaidak, Arzuak metro terri hartzen dik kontrakantxan sakera abiatzeko. Ikusi izkiagu lehenago ere hainbat ezker kontrakantxatik joaten, baina inorreztiat ikusi hainbesteko espazio hartuta sakera joaten. Eki Iradi berriz ere txokotik sake ateratzera. Zuzen. Eskubiz erantzuteko modukoa. Lier Zuastirentzat. Ez du gozatu ezkerrez. Oiartzabalek. Zuasti. Bigarren urteko kadeteak dira Oiartzuarrak, urtebete gazteagoak, Hernaniarrak. Ezkerra irez atzeratu. Ekik. Lier. Ez du gorputza behar bezala jarri eta bigarren tantoa Hernaniarrentzat 2-1. Lehen esan diaguna urduri egongo dituk lau pelotariak eta ez gerresa hemen jokatzea. Momentuz ikusten diagu Hernaniko atzelaria eskubiz, ondo jartzen ari dela pelotaren gana eta egoki jotzen orain arte ezkerrez jodiken bakarra galdutakoa izan dik, baina eskubiz ondo moldatzen ari dek. Eta hurrengo tantoek ze ekartzen diguten. Eta horratzik alde horretan, ondoren jokatuko duten pilotariak, ordezkoak, denak euren taldekidei begira. Bultza nahian edo. Ezker Ormarekin nahastutako sakea izan da Arzuagarena. Atzera Zuastik. Oiartzabal. Ederki baztertutakoa. Ondo atera du Unasek. Lier. Atzeletien arteko dema hori, pelota hori zabalean gelditu zaio Arzuagari, eskubiz ez du bildu. Zertez gelditu da kantxaren barruan pilota hori, baina tanto egiteko balio izan dio Oiartzuni bina. Beldurrez jodik pelota hori kontrakantxatik eta bazik hau ezkerrentzat ez ditukela pelota erosoak izan hoiek. Eta hemen ikusiko diogu errepikamenean bat ere konfiantzari gabe jodik, besoak kakotuta eta txapapera joan zaiok pelota. Atzelariak protagonista orain arte. Boskarren tantoa abian da. Eki Iradiren sakearekin. Erantzuna ona. Atzera berriro. Oiartzungo aurrelariak. Asko arrotutako pilotaka da Zuastirena. Oiartzabal. Ezkerra irez ederki sartu da Eki Oiartzabal. Gehiago loratutako pilota hori, gora joan zaio eta aurretik lehen dabiziko aldiz erantxe garri da Oiartzun, 3-2. Ikusi dugu ezkerra airea zein dotore jodiken Oiartzungo aurrelariak eta tira, holako partietan jarrera hori azaltzea eskertzekoa dek.
Bai, eta Eskubiz eraman duen pilota zailak guauan, Arzuagaren aurrekoa baino. Dudari gabe eta tira. Ondo eramana izan dek eta horrek ere konfiantza magoziok, Arzuagari. Maixu faltarik eztik Arzuag, estea, Aitona Felix Zabaladik, urteetan entrenatzaile lanetan aritutakoa eta etxe honetik zetorrek Arzuaga. Nahin izango da sufritzen Aitona, eskuinka da bikaina, Zugaztirena, iritsiko da, Oiartzabalen azkerka da, atzera Arzuagak. Azkerrez jartzeko denbora izan du Hernaniko aurrelariak. Zugazti, ies egindako atxaparen gainean, boleaz orain, indartsu oso. Oiartzabal, Zugazti. Uñaz, bere ies egindakoa izan da baita hurrengo ere. Ezin, behar bezala Ekik pilota jaso, hirugarren berdinketa. Eta Hernaniko atzelaria partidan oso sartuta ikusten diate, egiadek bi galdutako badizkikela, bata ezkerrez bestea Eskubiz gora joan zaiona, baina partidan oso sartuta zago, hemen ere boleaz nola aurreratuen eta zer nolako bolea jodigen, ia 7. kuadrora, eta partidan oso sartuta eta momentuz indarrak parean. Ohiko bilakatu da Gipuzkoako finala jokatzea azken urteetan Oiartzuarrentzat, baina hala ere elastiko gorri asko ikusten ari gara armailetan. Geixiago agian, Hernanikoak, tose gehiagorekin, aspaldi olako aukerarik izan gabe. 5 titulo baditu palmaresean, 6. bila etorri dira, eta Oiartzunek berriz, 5. luke aurtengoa irabazizkero. Oso sake luzea eta ona, goleaz erantzun dio, Ekik, Arzuaga. Bortibolea, Zugazti. Atzetik aurrera joan da aurrengoa, Hernaniko atzelariak. Gainean, garri zen baina jaso du Arzuagak eta bolearako pres berriroz, Lier, ies egin dio, baina barruan sartu da. Arzuagak, barruan bai. Eraman Unasek, bildu gainera. Txokoan dotore utzitakoa. Oierrena, 4 eta 3 orain arteko tantorik onenetakoa. Bai, dudari gabe eta oso egoki bukatutakoa. Hor bikain engainatu dik aurkari eta txokoan oso ongi utzi, baina berriz aipatuko diate. Hernaniko atzelaria partian oso sartuta. Rekurso handiak dizkik, boleaz, batipat, boti boleaz ere ikusi diagu eta maila hauetan gertatzen deken bezala, gutxiago galtzeak urrearen balio izango dik. Eta ze irudia ikusi dugun errebotearen gainik aldean, urdinez josita gazteko harria bat, barka eta ikaragarri baten atzean, eta nola ospatu duten Hernanierren 4. Arzuagaren sakea. Bi herriak ere oso pelota zaleak dituk eta Hernanierrek aspaldian lehortean izan ditu, baina oso ondo egiten ari dituk gauzak pelota eskolan eta ona hemen saria eta 5 eta 3. Lier Zugaztiren, piloteka da oso atzera bialitakoa izan da, ezkerrez arrotu du Unas Oiartzabalek. Lehen da biziko aldiz, 2 tanto aurretik Hernani. Eta kadete hau duten presioa aipatu berra zeok, hemen tentsioa handia zeok, kantxan ez ezik armailetan ere bai, eta aste berezia bizi izango ditek, eta ez tegerresa hemen jokatzea, hori aipatu berra zeok. Arzuagaren sakea, aurrekoak baino laburragoa, botera jarriko da Oier, erdian Eki, eskatu Zugaztik, bien tartera, eta ies egin dio. Urrera, erori zaio, Oiartzuko atzelariari, 6 eta 3 denbora eskatuko dute. Oiartzuarrek. Bai, lehen krisialditxoa hause ditek, 3 tantoko aldearekin Hernani eta gutxiago galtzen Hernaniarrak. Zugaztik bi pelota galdu dizkik jarraia, baina geroztik oso txukun ari dek pelotan, Arzuaga ere beti gora zetorrek eta Oiartzuarra berriz behar baino gehiago galtzen eta
Horregatik zeok markailuan 3 tantoko aldea eta alde txiki hauek erabakigarri suertatu daitezkek partida bukaeran. Xabier Apaolaza eta Oier Azpeitia aurreko partida jokatuko du atzelari gazteak eta 3. 21 urteko aurrelariak batzutakoa jartzen, baina zeharka dena kantxara begira. Antxe erabakiko baita gaurko eta aurtengo herriarteko Gipuzkoako txapelketa. 1978an antolatu zuten Estrainekoz eta irabazlea lehendabiziko garailea Bergara izan zen. Atxeden hartu dute 4 pilotariek eta berriro kantxan dira. 10. tantoa jokatzeko. Eta kuriosoa berriz, esango diat, nondik abiatzen den sakea idera eta kanpotik barrura nola egiten duen sakea, hori bai, gero ezker horma gehitxorekin egiten ari dek sakea eta naiz eta orain tantoa lortu diken, konfiantza pixka bat galduta, Oiartzabal. Aurrez pare bat saketara oso ongi sartu da bolea zeki idadi, oso sake arroak izan dira, karga handia zekartena, baina Berrala hori saiesteko edo, ezker hormara bideratu du pilota eta atzelariak ez du irten bedelik aurkitu sakea erantzuteko. 7 eta 3. Aipatu diau, juvenilen eta nagusien mailan favorito aterako dekela Oiartzun, beraz, puntu hau Hernanik lortzea ezinbestekoa ditek eta, bueno, finalak ere emozioa irabaziko likeke, hala. Arzuagaren sakeari, orain bai boleaz oso ondo erantzun Iradik. Oiartzabal, Arbada Urdurien, lauretan bera dabil orain arte. Zugasti. Hor eskubiz oso ongi luzatzen dik pelota Zugastik. Eskatu berriro atzelariak. Oiartzabal. Bote okerra, iritsi da eta jaso ahal izan du azkenean. Aukera Oiartzuarrentzat agintzen hasteko. Bolea ikaragarria dauka Zugastik eta tanto egin du 8. atzelariak. Ikusteuan aurreko pelota gadan bote okerra egingo ziala, bera ez dago hartu, hala ere nahikoa egindik, pelota hori txapa gainean jartzen, eta gero halako konfiantza zeugak bere buruarekin boleaz, nik uste mutil honek trinketean ere asko jokatuko dikela, eta ibiliko dekela trinketean, eta horregatik ere bazeukakela halako bolea ona, hor goiti bera bikain jetxidik, eta Oiartzuarraren galdutakoa izan dek, Iradi galdutakoa, baina meritu eman bertzaiok, Hernaniarrari ere. Asko bihurritu du indarra handia zeraman, eta etzen pilota erraza Ekirentzat, 8 eta 3 zulotxoa zabaltzen ari dira Hernaniarrak. Sake luzea utzi aurrelariak atzelariari. Ezker hormatik gora ikutu, 9. sakez. Krisialdi sakonean sartuta daude Oiartzuarrak lehendabizik zatienen amaieran. Eta jada 3. galdutakoa badikera horretan, ezkerrez gora alde egin ziok pelotak eta ematen dik Hernaniarrek txukun jokatzea aski izan dezaketela 22 ailegatzeko. Aparteko distirarik erakutsi beharri gabe, txukun jokatu, pelota gutxi galdu eta 6 tantoko aldea badek zerbait garai honetan. Utzi ekik, Unasi. Zugasti. Etxi eta baztertu, aukera Artzuagarentzat, ezkerra ere sartu, berriz ere bolearen bila Zugasti, oraingoan ez du behar bezala jo, deja da harrapatu eta atzeratu Lierrek. Oiartzabal, Zugasti, Oiartzabal, pelotaka da ona, gainean Iradi. Ezkerra sartu beharko du ez, eskubia azkenean Unasek. Lier, gainean Iradi, ezkerrez Zugasti.
Artsuagak ezkerrez horrematik atera pilota. Oiartzabal, tanto gogorra. Bolea ekik, atzera Oierre gondo. Orain arteko tantorik luzeena dau. Zugasti. Txokoan sartu nahiko zuen, ez du esmatu. Artsuaga, txapara. Motxean jokatu nahi izan dio iradiri, baina txapagotxa entzun dugu, laugarren tantoa gorrientzat. Espaldi tantori egin gabe zeudean Oiartzuarrak eta behartzitean tanto hau pelotaka da trakets desente izan dek, tantoan zehar eta lehen aipatu diagu, gutxiago galtzeak urraren balioa dikela eta oparia egin dik orain gontan Arsuagak. Behartzitean tantoa Oiartzuarrek. Diego Álvarez daukagu gure lankidea elkarrizketak egiteko etorria eta aldamenean okerrezpanago Gipuzkoako Federazioko presidentea dauka. Bai, hementxe dugu presidentea, bueno, zer da hau? Hau da bombonera, ez dakit dau kiston giroa dago, bi herriak gogo handikin daude, da Federazioko antelatzen du txapelketaik garrantzitsuenetakoa, herriak ordezkatzen dira hemen, klubetako pelotaria daude, baina herria ordezkatzea, eta gaina, Hernanin ustez parrandatik batzuk etorriko zidela eta ambientia handia. Hori ikusten da, Atletikan Oiartzun, azken urtetako irabazlea, eta bestetik Hernani, ondala 13 urte jokatu zuela azken finala, irabazi ere bai, osagai guztiak ditu final honek. Bi herri jendetsu gaina, jende asko erakartzeuenak, pelotako afizio handia dakatena bi herritan gaina, egia esan, holako herriak iristea ere, ematio puntxo bate bai. Gero aipatu dugu baita tentsioa ere aipatu beharra dago, ze ikaragarria da eta ikusten da frontoian. Bai, pelotari guztiek gai dira, tanto guztika ospatzen gaina ikuste zaie, denak tentsioak ate, herrian asko bizitzen dan, herri arteko asko bizitzea. Eta, seguraski, aste honetan zehar ere gauzak entzun dituzte, animatzen guztia benak errekarren artean eta denek irazi nahiko bai. Eskerrik asko eta ea goiz honez gozatzen dugun denak. Hoi da, eskerrik asko. Diego Álvarezek Iñaki Irizaso, Gipuzkoako Federazioko presidenteekin egindako elkarrizketa. Mendeurrena egokitu zaie, Jon, eta lanak ekitaldi mordoa prestatu beharra. Bai, Iñaki Irizaso kargu hartu berriai gainera, 4 urteko agintaldi hartu berriai, baina ohituta zeok pelotaren alde lanean, bolondres lanean, eta ez ziok gaina hartuko egoerak. Lan asko egiten, bai Bilaunago Behartzana klubean, baita Gipuzkoako Federazioan ere, eta gaur Federazioan pozik egoteko moduan dituk jendeak eman duen erantzuna ikusita. Sakez, Oiartzune boskarrena, goleaz erantzun dio Oier Artsuagak, baina goiko txapa jo du pilotak. Aurrekoan behekoa, goiko harrapatutik. 6 eta urtseko partzialaren ondoren, azken bitantoak Oiartzuarrek egindakoak izan dira. Artsuagaren bolea. Eki iradi, tokitxarrera bidalitako pilota, ondo Oier defentsan. Lier. Utsegin duen aurreneko bolea. Bai, konfiantza handia di, baina ez dik eskuan ondo sartu eta istant bantean 3 tanto endizkiteko Oiartzuarrak eta berriz ere marka joan gerturatzen ari ditut. 3 berdinketa jarraian izan dira partida hasieran, Banabina eta Iruna, gero aurre hartu dute Hernaniarrek. Zulorik handiena 6 tantokoa izan da, orain Iruna txikitu dute Oiartzuarrek. Eta pelota jokatzekoa dek, ustenian saskitik beste pelota bat aterako ziteala Oiartzuarrek bizixiagoa edo, baina ez pelota berarekin segitza erabaki ditek eta jokatzeko pelota dek hau. Eki iradi sakean. Oier Artsuagak ondo bildudik, ezkerrez, Defana Zabalean, 7. Bai, berriz ere aire sartu dek, Artsuaga azken 3 airez eramandakoak izan dizkik. Aukerako autzizio giradiri eta Zabalean eztik barkatu. Eta ondo egindako jokaldia, naiz eta perfecto eginez, deja da hori, Artsuagari eskubia bilatzea ondo zeok eta nik uste horretan saiatu behar diteala Oiartzuarrek. 4. tantoa jarraian lortu dute gorriek.
Herriarteko Gipuzkoako finala ikusten ari gara Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan. Lehen dabiziko partida hau jalotena, ondoren juvenilak eta hirugarrenean nagusiak ikusiko ditugu. Markagailua estutu nahian, Oiartzun. Dejada arroa egin du hor Oiartzabalek etxietxian. Ona gantxoa! 8-9. Azita dabil azken tantoetan Eki. Bai, eskura utzi zio Garsuak bere burua saldudik, baina gero meritu handiko gantxoa jodik. Hemen ikusiko diagu, zabaltzen saiatu duk, baina azpitxa marretik zabaldutakoa izan dek. Beti gora zetorrean pelota eta gero ezkerrerez goitik bera. Bikain bukatu dik eta orain atxeden askatu beharrean, Hernaniarrak, Oso denbora gutxian 5 tanto lortu izkiteko Oiartzuarrek eta berdinketa gertu ditek. Eta berriz ere pare-parean finala. Ez dira xeri zaharrak, Hernaniarrek eskatu dute aurrekoa eta baita hau ere ez darritzekoa. Azken bolaran 5 tanto sartu baitizkiete aurkariek. Eta berdintzeko bakarra falta orain. Asier Retegik prestatzen dituen mutilei. Patu errazeok bai Oiartzunen eta bai Hernanin oso pelota eskola indartsuak dituztela gaur egun. Epatu diagu 13 urte Hernanin finalera iritsi gabe, finalera iristea ez erresa. Eta bueno, presialditxo txiki bat edo akaso izan ditek Hernaniarrek, baina berriz ere kategoria guztietan maila handiko pelotariek dizkitek. Infantil eta alebinen eta mailan ere hainbat aur. Oiartzunen ere Madalen soro pelotalegua beti pelota hotzez beteta izaten dek eta horixedek albiste honena bi herrietan pelota bizi-bizirik. Azpeitik izandik, azkeneko urte hauetan izan zian erregetza, orain Oiartzun zeok nagusi eta Hernanik ere ematen di hurrengo urtetan punta-puntan hor izango diagula. Azpeiti da, orain arte 4 txapelketa jarraian irabazteko gai izan den herri bakarra. Marka hori gaur Oiartzunek berdin dezake. Zugastiren erantzuna, gantxoa Zabaletik nola edo ala Arzuagak eraman, eta tanto, urriko egin zaio, eta nik uste taktika aldaketa bat edo izan lehikela, azken tanto guztietan aire sartu da Arzuaga, eta oraingoan pasatzen utzi dio, ondo erantzuten ari zen ordu arte Zugasti atzetik eta litekena da, bereko azpertartek hori izatea. Bai, baliteke bai, nigo. Azken hirurak hala erantzuna zizkian, airez eta ondo erantzuna gainera, baina gero aukerakoa jasodik, iradik eta eztik barkatu orain ere ezkerra airez ondo sartu dek. Arzuak txapagainan jarrik pelota eta gero eztik eskuan ondo jo. Eta ondo estimatutako tantoa Hernaniarrentzat. Arzuaren sake ona. Oiartzabal, gora. Ondo osatutako eskuinkada izan da, baina aukeran horixe zuen okerra. Bai, konfiantzari gabe, orain arteko susperraldi hori batez ere iradiren eskutik etorri dek, ez diagu gehiagia aipatu Oiartzualen lana azken tantoetan. Eta orain berriz ere sake arrestatzeko araian gora alde egin ziok eta konfiantza ezin berreskuratuta zebilek. Bazekiagu, erakusten ari degen maila baino asko zobea dikela, baino lehen aipatu bezala ez erresa, hemen jokatzea eta gora ies egin ziok. Erdiak egin dituzte Hernaniarrek eta antza likidoa edo erodidakoiko armailetatik eta putzu hori lehortu egin beharko dute. Epaileek horixe eskatu dute lehor dezatela. Inok min arreztezan. Burua hotz, eskua bero, txapela Hernani da gero. Bai, beraiek aipatzen ditek burua hotz, baina bat tomate bota digor goitik alkohol tantaren bat edo ura zerdian eta berriz ez teken gertatzen, batez ere ig esan degena inigo pelotariek min hartzeko arriskua liketek bestela eta hori behintzat ezkenik nahi. Eta bazet horrek mutil bazte bat mopa hartuta eta horrekin berehala
garbituko dite kantxa. Epaileak Mikel Txoperena eta Jon Uria. Atenaldi bat egin behar izan dute. Goizeko 11ak izan daitezen 2 minutu falta direnean. Lehen dabiziko partidan erdiak eginda. Oier Artsuaga eta Lier Zugasti. Beste hainbeste egin behar lehen dabiziko puntua eskuratzeko. Lehen zati honetan denetik ikusi hau Hernaniarrak oso txukun, beti gora egin ditek. Eta Oiartzabal zebilek galtzaile xamar iradik ondo irakurri dik hori, edo aulkitik ere hori esan ziotek, erasoan geixa osartzen ari dek, eta bigarren zati honek zer ekartzen zeugen. Sake Arroa, tanto. Eta bistakoa dek Hernaniarren taktikak zein izan behar diken, iradi saiestu, aukera ona dutenetan bilatu, tanto aukatzen, horri etzeo guko egiterik, baina gainerakoan ezker horma baliatuta eta atzera jo eta Oiartzabalen deskonfiantza hori bilatu. Eta Oiartzabalen taktika kontrako izan behar, iradi alik eta gehien jokoan sartu eta jokoan hastu. Laugarren tantoa lortu du Sakez Oier Artsuagak. Aterako da, ezker horma ikutu eta gero kantxaren erdi-erdira. Orangoari erantzun hona eman dio Unas Oiartzabalek. Gora. Galtzaile dabil. Ez da gondo pasatzen hariko ziurrenik, berriz ere asierretik aukira eraman azidik. Baina momentu txarrak pasatzen Oiartzabal eta adin horretan hori kudeatzea ez da gerresa izaten. Eta bien bitartean Hernaniarrak txukun jokatzen. Orain ere Sake ezker horma baliaturik egindik, Artsuagak eta nik uste asmatzen ari ditukela horretan. Euskal Telebistan gaur Gipuzkoako herriarteko finala ikusten ari gara. Arratsaldeko 5:00 aurrera, Alar eta pilotalekuan Javi Urrizaren azken partida zuzenean dastatzeko aukera izango dugu. Eta gaueko 10:00 Sopelatik Nafarroako Lauterliko lehiari dagokion kanporaketa. Joseba Ezkurbia eta Pello Etxeberria izango dira protagonista partida nagusian. Eseri eta berriro kantxan Iradi eta Oiartzabal. Aurkarien bolara eten nahian. Eta eskabala saitu nahian. Hartu dute aurreko erabakia. 5 tantoko tartea dago markagailuan. Artsuaga zabaletik Sake ateratzea. Oso gisakatzen luze, arro eta ezker hormaz laundurik. Zugasti. Ezker hormaren bila. Oiartzabal. Lier. Erra. Ondo sartu du ezkerra. Eta barruan Oiartzabalena. Hirugarrena jarraian Zugastik. Iradi sartu ezin da, baina Oiartzabalek hau ere gora botadu. 14-8. Eta gustatzen ari zaiak Zugastiren jarrera, gaztea dek, baina ikusten dek, plaza gizona dekela. Eta bere maila ematen ari dek, gainera kutsatu egiten dik, bere jarrera hori, eta Arsuak ere beti gora egin dik. Eta Hernaniko bikotea, olatu gainean, momentu hauetan. Berriz ere, 6 tantoko abantaila. Eta Arsuagak daukan Sakea, lehen atatu du, Jon. Eta behar bada urteak aurrera egin ala beste material batekin karga handia hartuko du pilotarrek goiti bera, hemendik urte batzutara beste erabateko pilotakin jokatzerakoan. Bai, dudari gabe, orain aire sartzeko moduan izan dek. Lagundu beharra ikusi du, zalantzarik gabe Iradik. Oiartzabali, bipareta hori, ezin bildu. Iradik, hortxe zegoen, baina indarra zekarren. Etzegiat propio jotakoa izan degen edo txokora jona izian, baina edonola ere abiaduraz egindako
jokaldia izan dek eta Iradiri etziok denborarik eman hankak ondo jartzeko. Eta Arsoari ere ikusten zaiok pelotan badakiela, ausarta dela eta baduela etorkizuna. Orain arteko alderik handiena oraintxe du Hernanik, 7 tanto aurretik da. 15-8. Erdiko sakea. Eutsi Oiartzabalek, Zugasti. Hernaniarren atzelaria berriro. Aurkaria mendean hartu nahian. Artxuagak. Eskubiz eraman behar izan du, Xelebra izan da pilotak egin duena. Ondo orain boleaz. Oiartzabalek aurrean utzi behar izan du pilota. Atzera Oierrek. Unas. Oso zaila zen, baina eraman du. Ederki jetxititakoa orain. Zugasti, defensalan ondo egiten ari dira Oiartzuarrak, baina hobea erasoan Hernaniarrek egin dutena. Lehenbizi Artsua oso pelota zaila eramandik, eztik parte honeko botea egin pelota horrek, ezkerrez jotzeko hauan, eskubiz jo behar izan dik azkenean alabeharrez, asko egindik, eta gero atzera jotako pelotaka da eta moztutakoa ongi Arsoak, eta azkeneko hau Zugastirena bikaina izan dik oso ondo jetxia, eta tantoa ez ezik, konfiantza ere areagotzen, Hernaniarrek 8 tantoko aldea, eta lehenengo puntu Hernanira bidean. Lehen piztu aldi bat izan dute, 9 eta 3 atzetik ibili ondoren, 8 eta 9 5 tanto jarraian eginda gerturatzea lortu dute eta antzeko zerbait egin beharko lukete orain partiduan sartzeko. 5 tantorekin 9 inguratuko litzaieke. Baina horretarako zuzendu beharra daukate. Eta pilotariak dituk Hernaniarrak, botera ongi jartzen dituk, atzera jo, moztu, jokaldiak egin, bazakitek, denean eta bistakoa dek oso pelotariak ditukela biak alabiak. Gero Hernanin ere frontoi azkarra zeukatek, eta horrek alabeharrez erakusten ziok bakoitzari pelotan, lur azkarrean pelota azkarrago etortzen dek, eta alabeharrez ikasita zeudek hauek pelotan. Orain sake aldatu dik. Baina tanto ala ere. Bai, ongi nasten sakea, ezker hormaz, erdira, oraingo honetan motxean, eta tanto. Beiti gora egiten nabarmen Hernaniarrak. Sake txarra zen oso atzelariaren zat. Ezker horma ikotuta, pilota okertuta etorri zaio. Eta etzen ez, xamurra hori eraman analizatea. 17 eta 8. Kadete lehenengo urtekoa izateko, gorputzak ere alakoa zuzkatek, Hernaniarrek, oso egokiak pelotarako. Belaunaldi hona, atera da hauena, ezan ere beste pilotari bat badute, Eki Osez, 15 urtekoa, ondoren ikusiko dugu juveniletan. Beraz, datorren urterako ere, bikote honek, jokatzeko aukera izango like, lehen da biziko urtekoak direlako bai Oier eta bai Lier. Eta Eki Osez, adin bereko maila handiko beste aurrelari bat. Bai, lege bat bazeok federazioaren barruan, eta hilotzen batek pelotari bat kategoriz kanporaketaren batean ondoren ezin izaten dek jetxi, Hernaniarrek erabaki hori hartu zitean, eta orain derrigor juvenile maila jokatu errazaukak Osesek eta maila izugarriko pelotaria dek, eta ongi egindako jokaldia Hernaniarren aldetik. Ondo ateratzaileak apustua, atzera orain Eki, golea ona, Lierrek. Tokiz aldatuta daude, Oiartzuarrak. Ez da iritsiko pilota hori, helmugatik ere eta gertuago Hernaniarrak lehen da biziko partida honetan. Etzek adin horrek hartzen diken gogora hiri Zugastiren jokoa, baina niri Cecilio ekartzen zira gogora, ez dik pauso bakar bat ere ematen atzera, konfiantza osoz itxaroteziok pelotari, eta bolea zalako konfiantzarik bere buruarengan,
Cecilio ekartzen zira goda, bai. Cecilio Balgainon, Errioxarra, aspeko atzelari izan dakoa. Ura beti goleaz eta botu goleaz jokatzeko eta baita dejada eta bestelako jokaldeak egiteko pronto. Oso gustagarri hauen Cecilio. Oso sake luzea. Oiartzabal, tokirik ez, behar bezala pilota hortik ateratzeko. 28. Ongi sakatzen ari dek, oso egoki. Luze, arro, aire sartzeko ere karga handi hartzen dik pelota horrek. Lehen ikusi diago, azken bolean utxe egin dikela, iradik, orain pasatzen utzi dik eta ezin eraman eta sakeari etekin handi ateratzen, Arsuaga. Zuzenean, 7 tanto lortuta orain arte. Eta 2 gelditzen zaizkio Hernaniri aurreneko puntuaz jabetzeko. Arsuagaren sakea. Ezkerrez altura handia eman da, gehiegi eman da, erantzun dio Unas Oiartzabalek 21-8. Postuz aldatu dituk, Inigo, iradi atzean jarri ditek eta ez dite fruituri jaso honek ere goiko. Gora bidali baitik, sake erresto hori. Aurreko tanto batean bai, tokiz aldatuta zeudelaria, baina ez da momentuko gauza izan, baizik eta estrategia. Bai, nik uste berandu xamar hartutako erabakia dekela hau eta fruituren jasotzeko oso berandu dekela ja. Azken tantoaren bila, Oier Arsuaga oso sake gaiztoa, erantzunik gabe geldituko da, 22-8 irabazi du Hernanik lehen dabiziko partida, baina beste bit gelditzen dira oraindik. Eta bitik puntu bat behar Hernaniarrek esan diagu, favorito izango ditukela Oiartzorra juvenilen zein nagusi maila, baina lehenengo partida hau irabazi ditek, paretsua izatea esperouen, baina oso ongi, hasiera orekatua izan dik partidak, baina berehala hartu ditek aurre Hernaniarrek, beiti gora egin ditek nabarmen, bakoitza bere terrenoan nagusi eta galtzaile xamar ikusi dizkiago Oiartzuarrak. Pena hainbeste sufritzen ikustea pilotariak jantxabarruan, bata irabaztea galtzadek, Jon, baina batipat atzelariak hartu duen tratua, ez da inori gomendatzeko modukoa izan. Ez hori izaten dek txarrena, gainera adin hauetan beti esaten diagu gozatzea dekela garrantzitsua, ongi pasatzea pelotan eta gaur sufritzen izango di. Eskerresko. Oiartzalek, baina tira. Tanto bakoitza azkenean izango balitzu zela jokatzen da hemen. Bai, azkenean olako afizioak eta kontrario garra egin ditun, eta azkenean jendeako animatzea eta olako presio ukitzea asketu. Lehenengo zatian aurrera pausu bat eman duzue, gero Oiartzunek berdin duen partioa, baina gero markada joan zarete eta hortik aurrera 22. Bai, azkenean afizioak asko indi du eta entrenatzaileak asko lagundu du, ze hor 9 eta 3 pixkat ni junin naiz eta asko lagundu ja. Eskerrik asko, Oiar. Bai, eskerrik asko. Diego Alvarezen galderak eta erantzunak entzun ditugu, hurbila joan da Lier Zugasti eta oraintxe izango du aldamenean. Diego, zorionak. Eskerrik asko. Ikaragarria partidua. Bai, saltxugun. Zertan laguntzen die orain Hernaniko pilotariei lehenengo puntua poltsikoan egotea? Nik uste konfiantza puntua dela, ze 3 puntua, lehenengoak asko kontatzeu, lehenengo konfiantza puntua eta hor pixe gareu. Zuk zela bizi izan duzu partidua? Oso polita, gainera afizio honekin bizitako momentu izan doa eta oso polita. Tantu bakoitza ospatu duzuen bezala ospatuta, ikaragarria. Bai, emozio pila genuen eta disfruta egin dugu asko. Orain deskantsatu eta beste partidua beste patxara batekin ikustera. Hoi da, segi asko. Oier Arzuaga eta Lier Zugasti lehen dabiziko partida irabazi duten 2 pilotariak, orain iragarkiei tartetxo bat egingo diegu eta berehala itzuliko gara. Donostiako Atano 3. pilotalekua galdu duten pilotariekin hitz egiteko eta ondoren juveniletan parte hartuko duten 4 pilotariek jokatuko duten puntua osorik zuzenean ikusi ahal izateko. Iragarkiak eta berehala etorriko gara.
batek eta gero bestekin, bai. Bai, pasa. Atletik. Egunon berriro ere Donostiako Atano hirugarrena pilotalekutik, Gipuzkoako herriarteko finala ikusten ari gara eta lehen partida galdu duten bi pilotariekin da, Diego Álvarez. Bai, hemen txamponen frintzuarekin egunon. Bai, berdin. Bueno, imaginatzen dut, bat ere gustora ez daudetela egindako lananekin. Ez askoz ilusio gehiokin torri honea, pentsatzen genuen halko nola gerra gehiago eman, baina ez da sortatu eta, bueno, penakin. Markagailuan Hernani joan egin da, zama gehiagi izan da mentalki zuentzat? Bai, inju hor, hasiera partian esan behar da ongi utxile gula, baina betzi 10. tantotik aurrea ja fallo gehiagi eta hortxe jundia. Orain, finalan geratzen dena, zer da markagailuan bat eta huts egotea? Bueno, presillo, hengo partidua eta seni horretako partidako, baina konfiantza asko dakau, talde oso fuerti dakau eta ne ustez halko gerra eman. Eskerrik asko eta altxaburua. Bai, berdin. Eta hemen, Unesekin, Unesegitxuan, aipatutakoa, seguro bat ere gustora ez zeratela geratu egindako lanarekin. Egia esan, bastante utxintxu eta gero hasi sartu partiun pixka minio berri zatea eta ezen. Hernanik badauka hemen goian afizioa ikaragarri zarate egiten, horrek ere eragina du? Bueno, bai, presio ere pixka sartze dut, ardunde jokunera uste du pixka, ezin izango behar eta etzi eguzti. Eta ekireko aipatutakoa, orain markagailuan bat eta huts egotea galtzen, zer da hurrengo pilotarientzako? Bueno, presio gehiago, partida bai ate beharra dut, eta... Eskerrik asko. Poztuko dira, beste bi partidak herritarrek irabazten baldin badituzte, euran lehendabiziko partiduko emaitza neketa hutsa litzateke hori gertatu ezkero, baina momentuan benipein burumakur eta triste. Bai, normala dek, ipatu diagu baino hoiotan, adin horretan egoera hauek kudeatzea ez tekela erresa, baina herriarteko ezer balin badek taldekako txapelketa badek eta oraindik ere beste bi partida gelditzen zaizkiek eta haiek irabazte baitek, hauek ere txapela meritu osoz jantziko ditek, hau ala izaten dek. Kanporaketaren batean gertalik kadete galtzea, baina bestean irabaztea eta nagusi galtzea adibidez, beraz taldekako txapelketa dek eta animoak eman Oiartzuarrei. Eta Oiartzungo entrenatzaile, botilero eta Amla Materra Asierretekin nola ote dago lehendabiziko partida ikusita? Asierrekin, lehenengo partidua ezin izan da puntua lortu. Ez da espero genuen bezalate, baina, azkenin finalak batzutan nola hasten dira eta urrungo biletan buelta ematen jagoa. Bikotek esan digu, zama handiegia zela markagailuan, zelan Hernani joaten ari zen eta mentalki zama gehiegi izan dela beraientzat. Bai, eta gero gaina ezin inaitu dira tramo puska handi bati,
Eta, bueno, azkenin finalak presio handia du, eta, bueno, oendik gazia biete ikasi dute. Eta hitz hori izan da aipatu digutena, orain finalean geratzen dena, presioa, zer da orain ikusiko duguna? Bueno, azkenin bi partido berri dira, hasieratik hasiko da dena, eta, bueno, urtetik hasiko da berriz. Nolakoa ikusiko dugu oraingoa? Ba, irazti, espero dugu, ez dakit, partido gorra zango da seguruna, minio, ia ongi atetzen du. Eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko. Bat eta huts, Hernani aurretik, Oiartzunen aurka, baina oraindik balantzan jarriko bagenitu. Ez dakit zer esango luketen artekariek, baina partido hauetan bai favorituxeagoak direla Oiartzuarrak, bai oraingoan eta baita urrengoan ere. Baina Hernaniarrek hasteko nahi zutena, lehen da biziko puntua eskuratzea zen, beste bi partidetan irabazteko aukerak ere ikusten dituzte, nahiz eta behar badar pronostekoa aurkarien aldekoa izan. Eta berotzen ari direla, ja pelotak ikusita, antzematen da, beste erabateko materiala dela, hemendik aurrera ikusiko duguna. Bai, pixka bat harritu eta gelditu naukadete mailan, oso pelota bajuak ibili dizkitek, egokiak, ni horren aldekoa nauk, baina bai, bajutxoak ituan eta hemen bai, beste indar bat, beste abiadura bat, eta beste material bat antzematen dek bai. Eta aipatu dek, favorito ditukela Oiartzuarrak, juvenilen mailan, baino presio horrek akaso, balantza berdindu dezake eta ikusi egin behar, pelotari bakoitzak ze jarrera hartzen diken. Armailetan, olore gorriak eta urdinak, gorriak egungo txapeldunen aldeko pilotazaleak dira, Oiartzuarrak, eta urdinak berriz Hernanitik etorritakoak. Giro bikaina dukagu, Gipuzkoako hiriburuan. Behar adina denbora hartzen ari dira pilotariak, eskuak eta estelako gorputzatalak behar bazala berotzeko. Ara, berehala ekingo diote partidari. Oiartzuarrak, Manes, Olaiz eta Aitor Etxeberria. Eta Hernaniren izenean jokatuko dutenak, Eki Oses eta Oier Azpeitia. Manes, Olaizen kasuan gainera, Jon, segalari ere badek, eta min hartuta egondek 15 egunean jokatu ezin da, baina gutxienez, aurreko kanporaketan ja sartzeko aukera izan zian, eta uste baino lehenago itzuli da frontoira. Segalari baldin badek, kastago horreko mutila izango dek, eta ondo erantzungo dekela pentsatzeat, eta itzuli baldin bauan, seinale ona. Eta kuriosoa da, inigo Oiartzuarrek 13 pelotari erabili dizkitek herri artekoan, badek zerbait gaur Olaiz eta Etxeberria, juveniletan, baina final herrietan adibez, Estoaren kontra Olaiz eta Zelaiaran jokatu zitean, eta itzuliko Olaiz eta Galardik, beraz, pelotari mordoa ditek eta seinale ona degori. Olaizek segarekin ebaki bat egin zuen, 15 puntu, eman behar izan zizkioten, baina azkar errekuperatu da, mutil indartzua da oso, eta gaur horixe baliatu nahiko du finala euren aldera eramateko. Atzelaria ere mailan eta ondo errotutakoa, eta aurkariak berriz, Olaiz eta Aitor Etxeberriaren aurkariak, Eki Oses eta Oier Azpeitia. Aurkezpena egin dute, berehala ekingo diote partidari, lehen da bizi sakea nori egokitu zaion jakingo dute, urdin. Garetetako partiduan Oiartzuarrek atera dute. Juveniletakoan lehen da biziko pilota Eki Osesek aukeratu du, eta aurreneko pilotaka da ere berak joko du. Algeiagoko bikote osatzen diteko Oiartzuarrek indar gehixoagokoa akaso, eta teknikoagoa Hernaniarrek aipatu diago Eki Oses kadetea dakela oraindik ere, baina gorputza egin xamar zeukak, jada ohituta zegok, zarragoen kontra jokatzen, eta Azpeitia berriz, beti gora egindik, Azpeitiak azken urtebete honetan, eta emozio izaten diagun partida honetan ere.
pilotariak prest. Eman dio pilota Etxeberriak Osesi. Eta badoa Hernaniko aurrelaria. Bigarren partida abian jartzera. Hasi da. Juvendilen partida. Ezkerrez erantzun dio sakeari Etxeberriak. Bizi atzera Osesek. Azpeitia. Oses. Jokoan Olaitz sartuko da. Atzera pilota. Agore bai. Epailei begiratu diote eta aurrekoak falta eman du. Txoperenak. Bai, falta emandik. Dudakoa, oraindik ere pelotariek pelotan jarraitzen dute, baina ez falta garbi emandik. Txoperenak, zekia duda hondikoa izan den, niri barruan iruditu zaiak, baina tira. Kale edo bale, azkar hartutako erabakia izan dek eta hala behardik, epaile baten aldetik. Eta lehen tantontan ikusi dugu, Azpeitia ezkerra dek, baina eskuiz ere oso txukun moldatzen dek. Eta Oiartzun aurrelariak errimo aldatzeko gaitasunadik, beraz, hori bilatu beharko diteko Oiartzuarrek, eta nik uste Hernaniarrek saskien dagoen pelotari motelena atera ditekela, pelotan gehiago jokatzeko. Eki Osesen bigarren sakea izango da. Kanto luze eta borrokatua. Lehen da bizikoa, epaileak falta eman duen arte. Azpeitia. Eutsi, Aitor Etxeberriak. Ez Osesen bolea, ondo. Beti gora pilota ateraz, Olaiz. Etxeberria. Ezkerrez indartsu. Zigortu du pilota. Horrer Azpeitiak. Txaparen gainean. Aso, iaia lurretik. Oiartzungo aurrelariak. Bildu. Atzetik Etxeberriak. Eki Osesek ies egindakoa txaparen gainean. Zuloa zabalean zegoen eta antxe jarri du pilota. Bi eta huts. Suertea izan dik, lehenengo pelotaka da hortan Osesek, eta gero eskura etorri zaiok eta bikain gurutzatu dik gantxoa. Baina ikusten diat Oiartzuar bikotea ofizioa ondo ikasitako bikotea degela, batez ere Etxeberriak konfiantza handia ematen dik, buena asko egingo dik honek. Eta Hernaniarreko asmatu beharko dite gorputz barruko emozioi eusten, Azpeitiak pare bat pilotaka da distiratsu jo dizkik, baino hemen askotan jo beharko dik, ongi eta sarri, eta hori iztik erresa izango eta emozioat kudeatzeare garrantzitsua izango dek hemen. Laukoteko zaharrena, Aitor Etxeberria 18 urte, 17 dituzte, Manesek eta Oierrek, gazteena Eki Oses, 15 urte baino ez. Hernaniko aurrelariak ateratako sakeari boleaz nola erantzun dion, oso jokalduen egin du txaparen gainean, goxo utzita Osesek, sake errematean, 3 eta huts. Eta oso ausart. Kusinean finalerdietan ere Beasainen kontra eta egia esatera zur eta lur utzi ninduen, nola jokatu zuen ikusita aurkari handi bat zien, juvenile mailan Madina hain zuzen asko jokatu zion eta gaur ere hasiera parea emantzek partidari, Bazekik aurrean jokatzen eta ez dek lo kantxaratu. Lehen zabalean orain txokoan oso ongi Oses. Laugarrenaren bila. Aurrelari urdina. Etxeberria. Ondo erantzun dio, baztertuz. Azpeitia. Osesek lagundu dio boleaz. Olaizek atzeratu. Etxeberriari moz gelditu zaio oso. Eta iaia duditu ere ez da egin aurrera. 4 eta huts. Eta Azpeitia oso ongi erantzuten momentuz. Pelotaka bikaina jo dizkik, orain eutsi berdenean ere ongi eusten eta askotan ikusi dut mutil hau pixka bat galtzaile hasten denean partiatik ateratzen, baino gaur behintzat oso ongi hasi dek eta urdinek hori behar ditek. Lehen da biziko partida
28 irabazi du Hernani, bigarrenean ere aurretik 4 eta huts, baina hau hasi baino ez da egin. Oses. Olaizen bolea indartsua. Nagusitzen hasteko aukera hori Alferri galdu eta Osesek atzeratu du. Etxeberria. Azpeitiak atzera. Osatu gabea. Oses. Bolea hori, kanpora joango da. Lehen dabitzeko tantoa Oiartzuarrentzat baten da lau. Ezte goiti bera jotako bolea bat izan eta handia emantzio Ezker Hormari eta kanpora ies egin zeu. Da nik uste orain Oiartzuarrek bai edo bai pelota aldatu beharra daukatela eta pelota bizixago batekin Olaizek bere eskuaren ahal hori kantxaratu dezaken. Hal ere hausart, Oses eta era hortan jokatzea Herriarteko final batean badek zerbait. Nik uste aldatu dutela pilota, begiz jota izango zuten pilota bat eta epailak berehala eman. Probatzen aritu dira eta hala izango da bai. Pilota berriarekin ekingo diotela 6. tantoari. Manes Olaizen lehen dabiziko tantoa, lehen dabiziko sakea. Txapara. Eta biztakoa deginiko pelota aldatu dutela, ikusi dago. Ia lasterkaldirik eztik egiten, sakea egiteko, baina ala zeukak bere gorputzean, lasterkaldirik gabe ere abiadura handia emateko gaitasunadik, eta hemen Azpeitiak ezik denborarik izan ongi jartzeko ere pelotaren gana. Lehen tanto hauetan ikusi dago bakoitzaren gidoia zein izango deken. Sakez egin duen lehen dabizikoa Manes Olaizek. Oierrek eutsi dio oraingoari. Etxeberria. Altura egoki bilatuta atzeratu du Azpeitiak. Oses sartu. Zabalean orain defentsa lana egitea egokitu zaio. Olaizek atzeratu, eskubiz nahiko egin du Azpeitiak, atzera berriro Manesek. Mandadoa pilota hori, aukera orain txokoan usteko, iritsiko da eki, jokaldi egin nahi, iritsiko alda, bai, azotentoa. Etxeberria, Azpeiti jokatutakoa, berriz ere Aitorrek atzera, eki orain atzelari lanetan, bertan gelditu beharko du, Aitorrek horixe aprobetxatu nahi, eskuinkara ona. Bolea ezin, 3-4 tanto pikaino ikusi dugu. Meritu handiko defentsa atera dik Azpeitiak, eskuin sotamanoz eramandikena oso zaila hauan, gero atzera etorri eta eramandik, aurrera ere asko ibili berri zandik, metro asko, eta oso tanto politia lauen partetik, eta ongi etorriko zaiek batez ere Oiartzuarrek konfiantza hartzeko. Atxeden hartzera etorri dira pilotariak, Hernaniarrek eskatuta. Ederki aprobetxatu du Aitor Etxeberriak. Postuz aldatuta zaudela pilotariak. Orain arte jo duen pilotakadarik onena Oiartzungo atzelariak azkeneko hori izan da. Eta pelota honekin joku aldatu egiten dek. Beste 2 kuadro irabazten dizkitek. Oiartzuarrek beste abiadura bat hartzen dik jokuak eta garbizeok taktika. Abiadura beharriteko Oiartzuarrek eta Hernaniarrek berriz lehen ikusi dugun bezala, pelota motelxeagoarekin, gero eta pelotaka da gehiago jo tantoan, haientzako mesede. Berdinketarik gabeko partida izan dugu orain arte. Lehen dabizikoaren bila abiatuko dira Oiartzuarrak hurrengo tantoan. Manes Olaiz, narraundiko mutila. Ezkerra zeraman, Azpeitiak, Etxeberria.
Oierre beti gora, baztertu gainera. Aurrelariak zain, aukeraren bat noiz sortuko, hortxe dauka Ekik, erritmoa aldatzeko. Abalean geldituko zaio pilota hori Hernaniko aurrelariari. Bolea ikaragarria bai, baina lurrera. Bai, goiti bera jona izani, baina gehiegi jetxidik pelota hori. Eta ez asmatu oraingoan nola izan. Nik uste Oiartzunarrek ez dutela presarik behar eta batez ere atzera jotzen saiatu behar luketela. Galanta eman dio, baina ez berak nahi zuen tokira. Hala ere erakutsi du lehen da biziko tanto hauetan, gole harrigarria duela. Eta momentu Olaiz bak, sake tradizionala egiten ikusten diagu, ez aholetik saka eta txokora egiten, ongi aridek, baina ikusten zioat nik bide bat, txokoti zabalera ere saka dezakela. Batez ere azpeiti ezkerra egelako eta luzera begira hori ere kontuan izango diteko Oiartzunarrek nik uste. Ekiren sakea, oinetara, toke txarrera, Manes Olaizentzat, 6-3. Usteko sake txarragoa, baina sartzeko are okerragoa eta nik uste ez tekela ondo hartutako erabakia izan. Seigarren kuadro parean zegoen, agian hemendik aurrera pixka bat aurrera xeago jarriko da, hori gertakiokela ikusita. Golea nola edo ala saiestu nahiko du Eki Osesek eta litekena da, nahita atera izan da. Hoi baino laburrago. Ez dituzte, lehen da biziko ahaleginean harrapatu Oiartzunarrek Hernaniarrak eta hauek artea pixka bat zabaltzeko aprobetxatu dute. Oraingoa ere atzelariaren gelditu da, ezin jaso, 7 eta 3 urdin. Oso ongi sakatzen Eki Oses, nahasten eta garrantzitsua izaten partio betan ere sakez tantoak egitea. Hainbeste kostatzen dek tanto bat egiten, non bi segidan sakez lortzen ditukenean, gauza ederra izaten dek. Azkar, etorri dira berriro esertzera Oiartzunarrak. Profesionaletan sakez egindako tantoen ondoren ezin da atsedenik hartu, baina afizionatuetan bai. Bai, lege hauek aldatuta zeude, garai batean tanto ike egin behar izateuan atsedena eskatzeko, baina orain legeak aldatuta zeudek eta aldatzen joango dituk beste hainbat lege ere. Bazekiat, osteunean bilera bat egon nuala Euskadiko Federazioan legeen inguruan, etzekiat zer erabaki hartu ziren, baina etorriko dituk aldaketa gehiago. Adibidez, agian afizionatu mailan pasa falta izango dek aurrerantzean, etzekiat zer erabaki guan, baina bai, joku azkartzen dik eta bai, egia esan ondo hartutako erabaki hauke bai. Eta legeak aipatzen hasita, badakit ordezkariak etorri dira eta bada ezpadare galdutu dut, noiz sartu ditezke ordezkariak, min hartu ezkero bakarrik eta bai, mundialetan gertatzen da, aldaketa egiteko aukera hori izatea hautatzaileek, baina hemen ez. Hemen soilik, pelotari batek min hartu ezkero. 7 eta 3, 10 tanto jokatu dituzte, atzean Nunas Landa. Arkarien eta taldekideen partidari begira arreta handiz ari dira segitzen juvenilitako partida honetan gertatutakoa. Nagusientzako ere ez gerresa izaten egoera hau, hor zeudek atzean ez zagik zenbateraino berotu Ignaidek azken partidan jokuan zerbait egotea, kasu honetan Oiartzunarren aldetik, noski Hernaniarra desiatzen egoituk badena erabakita iristeko, baina tentsio handiz bizitzen dituk partidu hauek, aurreko partidu hauek eta gero jokatzeratea berri izatea, ez dago eroso izaten, baina herri artekoa gauzek arkik onerako eta txarrerako, eta azken pelotaka honetan zerura alde intzio pelota Azpeitiari. Baina ondo gozatzen aritu da, Hernaniarra gehiegi harretutako pilotari goiko koltsoita joan zaio, kantua Oiartzunarrentzat, pilota aldatu dute eta ea zenbateko etekina ateratzen dioten egoera honi. Aurrean geldituko zaio, Manesi pilota,
Atzera. Oiartzuarrak. Aitor Etxeberria. Seguru ari da partida hasi denetik. Mutil diesela ematen dik Etxeberriak. Hasi eta buka berdintxo egingo duena. Erasoan Oiartzuarrak. Pelota enman da, atzeratu du azpitik, alturarik eman gabe, 5 eta 7 piztu egin ditu kantuenez Oiartzuarrak. Eta Asierreteiren aholkuak garbi izan berdik. Olaizek pelota hartzen den bakoitzean, Frontis erdian jo, bizi-bizi atzeratu orain egin duen bezala, eta aurrean Oses egin gero eta gutxiago sartu, hobe. Hemen ikusi diagu, zer nolako abiadurak hartzen duen pelotak, eta garbi izan berdik aholkuak Oiartzuarren aldetik. Eta iruditzen zaidak sakeari ere beste puntutxo bat eraginkortasun gehiago atera behar liokela Olaizek. Hortxe du aukera Manesek horretarako. Otea arroegi egin du. Eta pilota zazpigaren kuadrotik atzera. Bot egiten ikusi dugu. Agian bote okerra indikelako propio bilatu dik pasa, hori gare batean profesionaletan asko ikuste genian. Bigarren aukera orain izango du aurrelari gorriak. Manes, Olaizen sakea gona da. Ona denez, gora. Ezkerretik gora, argi eta garbi. Asko egin digazpeitiak, baino aski ez, pilatu egin zaiok, uste izateko hauan Ose sartuko guela sake horretara goleaz, pauso bat aurrera emandik, baina bere aurrelariaren erabakia ikusita berriz ere atzera egin behar izan dik, eta asko egindik, baina gora alde egin ziok pelotak eta saketik egindakoa. Eta ni nire antematuta nago, sakeari parti honetan etekin handia atera behar lioke Olaizek. Berdintzeko bigarren aukera oraintxe izango dute gorriek. Eutsi sakeari Etxeberria, barrura egin dio pilotak, nolabait atzeratzea lortu du. Eki, espaldi jokoan sartu gabe, Keinu, ez du behar bezala jo atzelariak eta orain bai Eki sartuko dela, baina golea inozoa izan da. Atzera Olaizek ezin, harrapatu ditu Oiartzuarrek Hernani. Lehen esan diagu emozioak kudeatu beharra Hernanien aldetik, orain ere nahiko denbora bazian azpeitiak atzera etortzeko. Aurrean geratzea erabakidik eta ez dik eskuan sartu aire hori eta berdin partida bai. Aurreneko berdinketa, bi botileroak elkarrekin ezketan, ez dakit zer aipatuko dute zuten. Baina gertatu den zerbaiten inguruan aritu diren noski. Bost aldiz irabazi du Hernanik Gipuzkoako herriartekoa, 4 aldiz Oiartzunek. Olaizen sakea, luzegia. Eta bazeo gaia, gorputz horretan, Frontis erdian jo eta erraztasun horrekin pasa egitea, ez tek bat ere erresa. Bigarrenean, segurutik jo beharko du. Lauaren eta zazpiaren artean sartzeko. Alaxe egin du. Erresto ona. Eta ezker batentzat sakerik errexenak oiek dituk inigo, ezker pareta jota etortzen dituken oiek, eta nik beste zerbait probatuko nik, erdi-erdira atera, edo bazekiat txoko aldera saka ezkero Oses aire sartuko ukela, baina erdira sakatu edo zerbait probatu erlikek. Eta aulkitik aholku horiek ailegatu hartzaizkio Olaizi. Eki Oses. Manes Olaitz. Bolea Ekik. Beste bat zabaletik atzera. Manesek erritmoa ikaragarri aldatuta. Nahiko egin du Oierrek, iritsiko da. Ez dio. Bukaerarik eman aurrean eta tantoak segi egiten du. Ekiren aukera orain.
Oier, iaia galduta zuten tantoa. Beraiek egiteko moduan dira orain, baina era bat engainatu baldin badu ere. Papera erori zaio goleago xori Ekiri eta lehen da biziko aldiz aurretik dira Oiartzuarra. Ikeragarrizko pilota eramandik Azpeitiak, meritu handia izandik, nola jarri diken txapa gainean. Eta gero zer da, eta berak izan aukera tanto aukatzeko, goxo uzten saiatu dek, ongi engainatu dik, baina txapa bera alde intzioko sesi. Diego, Ander Rimazekin. Ander Rimaz, egunon. Aixo. Bueno, zuk 2013an jokatu zenun, herriarteko hau, irabazi baita ere, 2013an Oiartzuarren lehenengo txapela, zer oroitzapen ekartzei zuen txapelketa honek? Bueno, azkenean berezia, ez, herri antzako eta txapelketa oso berezia, eta bueno, egia esan aurduan irazte lortu genuen, nik uste azkeneko horretan lana onditena dela herrian, eta bueno, azkeneko denbora horitan suerte eukitzen nahi gaira azteko, eta bueno, gaur ala den. Oiartzun orain agian larri, 8 eta 7, markailuan orain aurretik, baina markailu globalean atzetik. Aurrera egin batu eta hau atera, partidu hau atera egin behar dute bai edo bai. Bai, bueno, azkenean lehenengo partida zaila ikusten genuen, beste bikotea oso gorra zelako, baina bueno, iruditzen hau handikan aukera azkagula, ze bueno, bikote onak hau juvenietan, onditan ebain ikuste bikote oso potentiak haula, eta bueno, arba lasai jokatzen da irazte egun. Eskerrik asko. Bale, zuri. Ander Rimaz pelotaria, atzo Gernikan gauean jokatu eta irabazi egin zuen. Jakarekin, 22 urrutiko etxea eta iztuetaren aurka, eta Ander Rimaz pilotari ez ezik, monitore badabilela bazekidat eskolan, ez zekidat zein entrenatzen hariko diren, behar bada hauek baino gaztexiagoak, baina lanean ere ekarpena egiten ari dela. Bai, naiz eta profesionaletara hor jarraitzen dik, pelota eskolan, sarri joaten dik partiduak ikustera ere, eta eskertzekoa dek bere jarrera, eta aipatu dek, atzo gauean jokatuta zeokela, aspaldiko luze honetan atzelari bat ikusi zioten tantorik onena atzo ikusi nioan Anderri. Txokoan preso harrapatuta zian, bosteko hortan iztueta eta bipareta moduan luze jozian zabalera, eta sekulao tanto egin Anderri mazen. Bigarren berdinketa, gaiztotu egin zaio pilota ezkerparetaren kontra Aitor Etxeberriari, ezin bertatik altxa, eta sakea Hernani esku izango da aurrengo tantoan pilota euren gustokoa. Azken tanto hauetan Oses zegok pixka bat jokutik aterata, Olaiz hasi degenean eskuinez pelota astintzen, Oses jokoz kanpo gelditua zeok eta oain pelota makaltxiago honekin jokuan gehiago sartzeko aukera diken. Zeu jokuan sartze balin badek ikuskizuna izango diago aurrean eta hoixe behar ditek Hernaniarrek. Ekiren sakea erdi-erdikoa. Aitorreak indar handiz erantzun dio, oso ondo. Gelditu egin da pilota, Azpeitia iritsi da. Aitor. Oier, erori. Ederatzi eta jortzu gorri. Eta oso ongi beti gora egindik, Oiartzungo atzelariak, dotore aridek pelotan esan diagu ofizio ondo ikasitako pelotaria dekela, eta orain gontan Azpeitia galdudik pelota hori. Izaten ditu pelota batzuk gozatzera joan beharrekoak, hau gehienetan astintzera joaten dek, eta orain honetan galdu egin dik. Ames Olaiz. Lehen biziko partidan galdu dutena berdindu nahian Oiartzungo juvenilak. Sake luzea eta bortitza. Manesena ondo erantzun dio atzetik. Azpeitiak hori ordea asko arrimatu zaio 10-8. Etzegiak propio jarri deken motibo lehaz edo pelota gain hartu zioken, baina edozein posturatan ere indarra zeugak, motil honen indar ikaragarria. Nola sartu deken 6ko kuadroan pelota hori, ezkerparetari itxatxita. Eta azken tantotako joera dek, Oiartzuarrak gehiago ditukela. Tantoz aurretik Oiartzuarrak. Zazpi eta 3 atzetik ibili dira.
Hemen orain 7-1 partziala erdietsi dute. Hau da giroa hau. Atano hirugarrena pilotalekuan daukaguna. Boleaz sartu da Eki Osez. Atzera Manesek. Oso aurrean pilota orain Oiartzuarrak. Moztu eta gora orain. Osezek. Zeharo aldatu da partida. Bai, batez ere Olaiz Aidek partidua aldatzen, erderaz esaten dek askotan Sotaka, Baio, Rei eta horixe Imerrite Oiartzuarrak atzera jo, bien tartera moztu, abiadura zibili pelota eta Etxeberriak pelota gutxi galdu hori egiten baditek, nik uste hogeita birako bidea erresago izango ditekela Hernaniarrek baino. Abiadura handia mantezioko Olaizek pelotari, ikustekoa dek, ze velozidetan etortzen deken pelota atzeko kuadro hauetan. Manesen sakea. Gainean. Eki Osez. Bole orain Manesek. Jokaldi egin, baina ze eman dute. Txapa izan dugu, bai. Txapa jodik pelota horrek. Ez dago konforme Javier Azpeitia erabakiarekin. Jokaldi egiten hasi da Zabalean Eki. Eta berriro eseri egingo dira Hernaniarrak. Hortxe ikusten ari gara. Bai. Txaparen gainekaldeko ertzean jodu pilota horrek, bertan zen Mikel Txoperena besoa jasotzeko. Eta ondo hartutako erabakia esertzea. Izan ere partidatik ateratzeko arriskua ikusteguan hor, Jon. Bai, eta publiko batzuk ere ez dite gehiegi laguntzen egoera hortan, baina pelotaria burua hotz izan behar dik eta egia dego jartzengo pelotaria berandu xamar gurutzatu dekela, baina txapan nabarmen jodik pelota horrek ondo egin dago jokaldi izan dek. Baina txapara ies egin ziok eta zorteaztik lagun izan, orain gontan Osesek. Dena den partida hartzen ari deken joera ikusita saiatu berrazekoak Osesek. Azte gerresa, Olaizek horrela agintzen balin badik aurrean jokatzea, baina jokuan hasten saiatu berrazekoak nondik edo handik. 9-1 partziala lortu du Hernaniaren kontra Oiartzunek eta horregatik irauli dute markagailua oraingoz. Manes Olaiz zuzenean bi tanto baino ez ditu egin, baina min egiten ari da sakeari eragiten dion abiadurarekin. Osesek airez erantzun. Luze moztutakoa. Etxeberria. Azpeitia. Azkarkada ona. Ezin. Aitorrek 9-12. Oso ongi Azpeitia lehen aipatu diat, pelotak ada guztietan etzeokela gorputz eta harima jotzerik, orain honetan sartzera joan dek eta bistakoa dek, gaitasuna baduela, sartzera joan da ere oso aixe ateratzen dik pelota eta merito ondiz lortuta tanto Azpeitiaren aldetik. Erditik aurrera igarota dira gorriak, erdira iristeko bi tanto falta zaizkie Urdinei. Gipuzkoako herriarteko txapelketaren finala ikusten ari gara Donostiako Atano 3. pilotalekuan. Adeten partida Hernanik irabazi du, erraz. Bigarrena orekatuagoa da, aurre hartuta oraingoz Oiartzuarra. Ekiren sakea. Aitorre geraman, bolea Ekik. Jokaldia egiteko aukera gelditu zaio paregabea gainera eta ez du alperri galdu 10 eta 12. Oso ongi, sakean ongi, gero bolea ongi sartuik ezker hormara eta bipareta ederra izan dek. Pelota honek ahalbidetzen ziok joku hori egitera eta hori xedek bilatu behar dutena. Askoz biziagoa da beste pilota hau baino. Begira, zeinen egoki
marraztu duen jokaldi hori txaparen gainean bipareta eginda Eki Osesek. Aldea murriztu nahian Hernaniarrak. Osesen sake luzea, golea Manes Olaizek, ederki zabaldutakoa, iritsi da Manes, pelota zaila zen baina, Azpeitia. Etxeberriak nola edo ala eutsi dio pilota horri, Ekik atzeratu. Golea orain, bote txikia egin du oso ezkerrorna ikututa, 11 eta 12, Asierretegik behi egin dio pilotariei, esertzera etor daitezen. Jokua ondo irakurtzen ari de Goses, golea zabalera, zein txokora, sartu berra zeukak, jokua nahasi, eta asmatzen ari dek, eta berriz ere tanto bakar batera ditek, berdinketa. Defensa lan ono egin du hor, Oiartzungo aurrelariak. Zabalera botatako bolea horri antzematea ez zen bat ere erraza, baina botil handia izanagatik. Iritsi da. Hortxe duzu errepikapena. Beso utxarekin nola altxadiken pelota, Segide eman diote tantoari gorriek, baina azkenean urdinen alde hori da tantoa. Asierretegi irudietan, bere bi pilotariekin, Manes Olaitzekin eta Aitor Etxeberriarekin. Aita nahi ezkoa dute juveniletako puntu ateratzea. Azken 3 urtetan lortu duten titulua berritu nahi izan ezkero. Hogeita 12 minutu. Neurketa hau jokatzen hasi direnetik. Askoz laburragoa izan da lehen da bizikoa. Markagailua 22 eta 8. Orain nahiko berdinduta dagoela ematen du. Eta bigarren zatiak zer ekarriko digun oraindik ikusteko dago. Berdinketaren bila, Hernani oso azpitik ateratakoa, falta. Ez da iritsi. Etzeo garai honik pelotarik galtzeko edo paria egiteko, baina garai txarreko erregaloa izan dek, Oso ongi eragiteziok botera, lauan bote egin eta 3-eren aurretik jotzen di pelota. Lauterdiko sakea bilatu nahi izanik, eta justu izan bada ere, motx gelditu zaiak, bai. Baina argi eta garbi ikusi da. Irudietan, zentimetro batzuk behar zituela arrastora iristeko eta gainditzeko are gehiago. Dena aipatu dira Inigo kadetea, oraindik ere, pentsa lehengo partiatik oraingora ze joko aldaketa, ze ritmo aldaketa zeoken, eta kadete izan da hemen egotea, gainera Olaizi aurre egiten, meritu handia dik Osesek, Ez dut pilotari jasotzerik izan, Oier Azpeitiak 14 eta 11. Tentsioa zeok beste sekreturik hemen, tentsioa eta presioa eta ez tegerresa. Opariak ikusten dizkiagu bien aldetik, Oiartzorra lehen olatu hartuta zeudekean, Etxeberriak opari bat egindik, gero Bizpairu tanto jarraien ekarri izkik horrek Hernaninen alde eta orain kontrako gertatzen ari dek. Boladak aziek partia, bakoitza bere pelota aprobetxatzen dik eta partidu baten barruan partida txiki asko zedek eta partida txiki horiek alik eta gehien luzatzea dek hemen sekretua. Manes Olaiz, 15. tantoaren bila. Azpeitiek eutxi. Botibolea. Gaizki jotakoa, Manesek aukera, pilota atzeratu. Aitor Etxeberria, Manesen gantxoa. Kontragasoan pilota gaiztotu egin nahi izan du Manesek. Aitor, ona eskuinkada, oso ona. Eraman Azpeitiak. Manesen botibolea berriro. Eki. Oso azpian arrematu du pilota Gualtari bezalaxe. Bai, hoxe, etorri zaia gora. Aukerakoa gelditu zaio Ekiri, tanto izango da. Izan ditu, aukerak Manesek, baina zibukatu. Baina hanka sartu dik nabarmen, joku horretan etzeukak sartzerik
botiboleaz jartzea gauz badek, nik uste denbora baldin badik behintzat atzetik aurrera jarri eta pelota astintzea hobea dekela. Bueno, botiboleaz ere mine egiten dik, baina azkeneko jokaldi hori oso traketsa izan dek, deseoki egitea azkain taktikoki ere oker hartutako erabaki bat, eta berriz ere Hernaniarren pelota kantxara eta Oiartzunarrak sufritzera. Bakarren batek agian ez zuen Waltari ezagutuko, pilotari kubatarra. Trinketean, makina bat urtean, iparraldera etorri eta jaun eta jabe izan dakoa. Agusti Baltari. Ala jotzezian bai, botibolez eta gehiago ere baituan lehen, ez da inigo, Lajos eta ala omenituan. Bai, Arroyo eta bolea zikinaren garai hartan. Jokoan botore utzi du Etiokesek eta berriro tanto bakarrera gerturatu Hernani Oiartzuni. Oso ongi utzitakoa izan dek. Lehen sakea falta egindik, orain hori saieste izango zian helburu, sake politia egindik eta gero txokoan ederki pausatua. Nortasun handiko gaztea dela erakusten ari da Eki Osez. Juvenilekin jokatzen ari den partida honetan. Eta baliteke finala hurrengo tanto hauetan egotea, finala esan nahi dira oroar. Pilota hilda gelditu da. Eta orain beste bat behar dute, eta baita lortu ere sakez aurkariarekin markailuan bat egiteko 14, azken berdinketa 8 hauan. Hasiera batean Sotamano sartzeko sake ona ematezia, baina gorputzetik behar bezain harin mugitu, gorputzetik pixka bat urrutik gelditu zaiok, oso beran, eta Sotamanoz neurrian jotzen ez badek, bera alde egiteko arrisko ondia izaten dek, eta hori gertatu zaio gola izan. Baina gehiagotan, ateratzen ari da laburrago eta ez aluke pixka bat aurrera siago jarri behar horrezkoa, dokan bolearekin? Nik uste baietz. Ekiren sakea, ederki gurutzatutakoa, tanto izango da, ez, iritsi da eta aukera orain Manesentzat. Ahoko zuluan arrepatutako pilota hori, eraman gote du ez. 15 eta 14, Oiartzun aurretik, oraingoan bai aprobetxatu duela Manesek, ekik egindako oparia. Bai, pelota gaiztotu gintzaiok Osesi, eta gero aukerakoa izan diko laizek, eta aipatzen ari gatukena aurreko joku hori pixka bat aztu, eta hau dikela bidea atzera jo, eta aurrenekoan ezpadek bigarrengoan, eta bigarren azte, hirugarrengoan egin behar tanto. Orain ikusi dago bezala. Tanto garrantzitsua gorrientzako. Tentsioa handia nabari da, pilotariengan, zalengan, botileroengan. Garrantzi handia izango dute datozen tanto hauek. Eta hirugarren partida iritsi nahi dute Oiartzuarrek. Lanak bukatu nahi dituzte Hernaniarrek. 12 eta 2 minutu. Olaizen sake gorra. Gora atera Azpeitiak. Etxeberria. Oier. Bolea sartuko da Manes. Eki. Atzera Manesek. Etxeberria. Bote txiki xamarra egin dio. Horrek ahalbidetu du Hernaniko aurrelaria sartzea. Manesen gantxoa ez da eraginkorra izan. Erasoan hasiko da, pelota gaizto moztuz gainera. Manes utxora egekik, 16 eta 14. Bai, ezkerra ere sartu dek, etzaia gehiagi gustatu erabakia, baina egia dek, gero Sesek ez dikela asmatu eta tantoa gorri joan dekela. Jokin Altuna buruzuruko finalean azkeneko tantotan eman zian bere onena, eta Etxeberriak ere, bizpairu pelotak da badizkik eskubizkoak oso ongi, partiaren lehenengo zatian erakutsi ez dikena, orain erakusten ari dek. Bazekikela eskubiz pelota bikain dutzatzen. Hiru berdinketa izan ditu partidak orain arte, Zazpinakoa, 8garrenean ere bat egin dute. Azken aldiz 14garrenean, bi tanto aurretik orain Oiartzun.
SS boleaz. Olaizek atzera. Gora Azpeitiak. Oso gora. 17 eta 14. Eten egingo dute jokoa hernaniarrek. Aldetxoarekin eseriko dira Oiartzuarrak. Bizi jotzen digo Olaizek, naiz eta jada 17 eta 14 dijoazten estik freskuari galdu, eskuin esku horretan. Eta Azpeitia eztik denborarik izan nahi bezala jartzeko pelota horretara. Eta gora alde intziok bai, irutantako alde oso polita garai hauetarako. Oier Azpeitia hemen. Aldamenean bera aurrelaria Osies eta atzean lehen da biziko partida jokatu duten pilotariak eta ordezkoak. Eta hor Hernanitik etorritako pilotazaleak. Aspaldi finalera iritsi gabeak, 13 urte igaro dira azken aldiz. Hernani txapeldun izan zenetik. Pilotari latzak zizkian lehengo garai haietan Hernanik, txapeldun izateguanean Herriartekoan eta Arroizenea, Oier Mendizabal, Orrotxategi, Goritzarrieta, asko, eta orain bazirudik, beste olatu bat badatorrela Hernanin. Manes Olaizen sakea. Larri, baina barruan izan da. Bai, garbi izan da barruan, bai. Ondo atzeratu Etxeberria pilota, baztertu, tanto izango da. 18 eta 14. Etxeberria esan diaguna, eskubiz pelota, orain arte ez bezala luzatzen eta gozatzen ari dek. Egia dek, pelota honek erraztasun gehiago ematen dikela hortarako, baino oso pilotaka da dotoreak jotzen ari dek Etxeberria. Ongi neurtzen dizkik denbora guztiak eta ongi sartzen dik eskuan pelota. Lau tantoko aldea, lauren faltan. Olaizen sakea. Ezkerrez eraman Azpeitiak. Olaiz. Hormatik ateratakoa. Manes. Oso atzera atera du Eki. Atzera Manesek. Errebote ingurura. Eutsi Azpeitiak. Pixka bat aurrera joateko aukera izan du orain. Baina erasoan Oiartzuarrak. Arritzen pilota hori jasotzeko Oier. Eki sartu da, baina ez du pilota bihurritu. Oso aurrean Etxeberriak pilota atzera gor estindu. Motibolea. Tanto azkenean lortu dute. 19 eta 14. 19 eta 14 bai, eta ikusi hau ze tentsio dagoen. Armailetan ordezkoak ere mentzuzki hau atzean tentsio betean eta Oiartzuarrak egoki jokatzen. Abiadura bizian pelota atzera jokatzen eta Osesek jokuan sartu nahi badik, sar da illa 3:4 hortik miraririk egiterik etzeok. Mendian hartuta izan dituzte aurkaria egune oro, tanto horretan, defensa lana egokitu zaio batipat atzelariari, pero lagundu egin nahi izan dio Eki Osesek, baina ezin pilota hori txaparen gainera ekarri. Eta gero eta gertuago laude puntua lortzetik Oiartzuarrak. Sake gaiztoa da oso gaiztoa. 20 eta 14. Espildi xamarrean sakez egindakorik etzian, eta hau egia esan egindakotzat apuntatzeko modukoa izan dut. Lau egin ditu guztira, orain urrena egindakoa, 14garrena egiteko balio izan diena. Kantxa lehortzen ari dira. Baina ez dago keola, esaten ari zaio eneko Azpitarte, kantxatik ateratzea.
Gertu, oso gertu dute berdinketa emango dien puntua Oiartzuarrek. Aukera asko alferrik galdu beharko lituzkete eskura daukaten partida hau ez irabazteko. Baina ikusten diagu, norberak bere pelotarekin egiten dikela mina eta nik uste Oiartzuarrentzat honen alitzatekela lehenbailen 22 iristea, bestela arriskua izan zezakek partiduak. Sake ona hau ere, baita errestoa ere. Etxeberria, baztertutako pilota hori atera du nola ala. Kiri barrura pilotak egin eta ezin nahi adina atzeratu. Bolea orainekik, atzera oso ondo Manesek. Behartu handia eman dio aurkariari. Atzera berriro aurrelari Oiartzuarrak toki gutxi dauka eramateko lortu du Oierrek. Hirugarrena jarraian. Gainean, bote txikia egin eta gero ups. 15-20. Pelota gada bikaina jodizkik, Olaizek baina, defentsan oso ongi, Azpeitia eta gero ikusten diaue ala handiko muntila de Olaiz, baina aurrean makurtza eta gehiago kostatzen zaiok. Komplikatu egin zaiok hemen pelota eta kanpora alde intziok. Eta tira, partidan sartuta segitzen dite Gurdinek. Eta modelaren esperantzan abiatuko da sake egitera. Ekiosez horrekin lortu baitu. Aurkariak frontizaldera erakarri eta tantoa bera bukatzea. Baina lan handiak dauzkate ala ere horretik. 15-20. Aitor Etxeberriak eraman beharko du baita egin ere. Bolea ekik. Alde handia dago pilotetan. Manes. Ederra. Abalera egindako dejala hori. Azkenekaren atarian. 21-15. Atzera bidean ikusi Goses eta Zabalean dejala egitea erabakirik. Gaizki egin izan balu entzun beharko zizkia, baina ondo atera zaiok eta eskura garaipena. Atzera laguntzera abiatua zen. Eki, horreta jabetu da Manes, ez du barkatu. Azkenekaren bila. Oiartzuko aurrelaria sakearen bitartez. Ekiren bolea. Etxeberria. Azpeitia. Etxeberria. Eman da atzeratu du. Oker doakio pilota Etxeberriari. Gehiegi arrotu. 16garrena beste aukera bat. Hernani errentzat. Oso ongi Azpeitia, ikusi, kale edo gale jogatu erraziala, pelota astintza erabakik eta tantoa lortu eta orain ze erabaki hartu Hernaniarrek, ze pelota atera, motelarekin saiatu, biziarekin ea sakea aprobetxatzen diken Osesek, etzekiat ze erabakiko duten. Nik uste motela atera ditekela saskitik. Zautu duten aurkarien pilotarekin segiko. Zekiat, zer egin duten azkenean. Berria bintzatez, ez dute probatu ere egin, ez dute boterik egin. Hain txikusiko dugu alde handia baita goli pilotetan. Azpitik ateratako sakea. Eraman Etxeberriak. Kontrarasoan min egin nahi izan du Manesek. Azpitiak ez du gozatu. Atzera Etxeberriak. Gainean, atzera Manesek. Oiartzuarrek ateratako pilota dau. Etxeberria pilatu egin zaio. Sotamano atzeratu Manesek. Oier, ere egin zaio eta Oiartzunek irabazi du. Juvenilen partida bana berdinduta iritsiko dira 3. Lehen darizeko neurketa, baino emozio gehiago izan du. Azken berdinketa 14-akoa.
Eta Jon Eskudero azkenean garaileen indarra erabakigarria izan da bigarren zatiaren bukaeran. Hori, Olaizen indarra izan dek erabakigarria eta Etxeberriaren ofizio ere bai. Partida politia ikusi diago, lau pelotariak erakutsi ditek badakitela pelotan. Eta lehen zati berdintsuagoaren ondoren, bigarrenean Olaizen eskuin esku horren ahalmenak erabakirik lehia. 49 minutu iraundu neurketak. Hiru berdinketa izan ditu, 7, 8 eta 14 izan dira, baina handik aurrera nagusitu egin dira Oiartzuarrak eta borroka handiko eta tensio handiko partidaren bukaeran lortu dute helburua bizirik iristea hirugarren partidara. Eta behar bada pronostikoetan argien hirugarren partidua izango da Oiartzuarren alde, baina aurrez bigarren partida honetako protagonista izan direnekin hitz egingo dugu. Manes eta Aitor, lehendabizi atzelaria. Zorionak, Eskerrik asko. itzela partidua denetik izan du. Bai, ostia, ondo, bileka ondo. Zeuru jokatu dut, eta pelotare bizila genuen, eta dominatu dut jokoa. Horregatik, geho aurrian peligroa zuen, eta, bueno, irazio azkenin, importantia. Hasiera zaila izan da, baina horri buelta ematea eta markagailua iraultzea eta 22 iristea lortu duzue. Mentalki zelan kudeatu duzue hori? Bai, hasieran galtzea hasi da pixka nervioso, ostion jende pilare bai, eta, bueno, hasi da jokoan sartzen, zeurura juten eta horregatik sartu da partiduan. Bestela, ere bai behaiek pelota motelo zakaten eta orduan demo gehiago ematen zuen jartzeko eta bidena. Baina, bai, hasieran presio asko. Eskerrik asko eta zorionak. Vale, eskerrik asko. Atzelariarekin amaitu, eta orain pilotari eta segalaria den gazte indartsuarekin hitz egingo du Diego Alvarezek Manes Olaizekin. Bueno, itzela zen presioa partidu hasi baino lehen, baina zuen lana egin da. Bai, azkenin partidun ikizten presioa genuen aurreko irabazita eta zea, baina guztua, irabazi dugu, hasi que kontento egin dugun lan egin. Eta kantxan ikusi da, denetik, aserreak, ospakizunak, zuere mentalki zure lekuan sartzen saiatu zara. Bai, nahi egia samarroa nahiko beruan, azta, koste itxena mentalki kantxan note bineo, bueno. Denetik antogatza pasatzea, hasi que ongotik guztua. Eta hirugarren partidu honetan zer ikusi behar dugu ba? Hirugarren partidu honetan espero bintzat guriak irabaztea, nahi ere hori nahi dut, da. A ber, partidu politiateko laustek, generalian. Eskerrik asko eta zorionak. Bai, eskerrik asko zuri. Irabazleen hitzak entzun ditugu, orain iragarkiei tarte bat egingo diegu eta gero jakingo dugu Hernanirrek zer dioten bigarren partida galdu ondoren. Hirugarrenera indarrak berdinduta iritsiko dira bi taldeak, bi herriak, ikusiko dugu zer gertatzen den hirugarrenean, aurrez iragarkiei tarte bat.
12:20 minutu dira Donostiako Atano 3. pilotalekuan gaude, Gipuzkoako herriarteko txapelketako finala ikusten, eta bigarren partida galdu duten juveniletako batek Kiosez dago Diego Alvarezekin. Hementxe erekin egunon. Egunon bai. Ez da posible izan. Ez, bagenekin partidua zi baino lehenagotik zaila genekala partidua, bi kontra jo oso gogor zian, eta, bueno, ezin izan da, ja. Hala ere, hasiera oso ona egin duzue, baina erritmo horri ezin eutxi gero. Bai, nik uste fresko hasi gehala, aurrian tanto politiak egiten taula, saiatu geha eta aguantatu egun arte, dena eman dugu, baina, bueno. Lehenengo partiduan Hernanik irabazi izana, mentalki zue izela eragin dizue. Lasaiago hartu duzue, horretaz haztu edo zelan hartu duzue partidua? Bai, guk azkenen jakinda partido zaila genula, lasai eta disfrutatzea geha, eta, bueno, horrekin guztua, bintzat, lasaiten digu eta ondo bukatu dugu. Eskerrik asko, jendeak gozatu du zuen jokoarekin. Bai, eskerrik asko. Bueno, ez da posible izan gaurkoan, bigarren partiduan ja txapela eskuratzea. Ez. Pena. Nahiko ondo hasi gara, baina gero bigarren parten behaiek hasi jotzen, da atzetikan inkomodo normalen, gehiago tokatzen zait, eta ez ondo inti. Pena. Baina, bueno. Zure buruarekin gaizki? Gaizki ez, baina ezin nian, eta hasieratik gane bete inaiz lehenengo tantotan, da buelta ematea kostein zait. Oain, aber hau ez eikeuen, eskerrak eman naizkiot etorri janguzi di, kiston animazioa ideala iten, eta behaiek gabe ez genuen ez egingo. Eta gehore bai familikoi, hemen daudenei eta hemen ez daudenei ere bai. Baina, bueno, ezin izan da biharrenen txapelatea. Baina biharren ikustea. Partidak denetarik izan du, hasieran zuek, gero Oiartzunek, mentalki ere izugarrizko presioa izan duzue batak zein besteak, zuri ikusi zaitugu belauniko zure buruarekin hizketan, mentalki kudeak eta hori zaila izan da. Bai, eta gaina epaiek eukigu aukera dejada batek ikindakoa. Ez duna eman, da, bueno, horrek pixka partiotik ateit, baina ez da eskusa. Galdu indeu, behaiek jo jogatu eta jazta. Eskerrik asko Ier eta altxaburua. Bai, eskerrik asko. Lehen da biziko puntua Hernanik atera du, bigarrena Oiartzunek eta hirugarren partiduko protagonistak aspaldi beroketa ariketak egiten ari dira. Epaileak zain, beraiek erabakiko dute, noiz dauden behar bezala berotuta eta noiz izango diren neurketari ekiteko moduan. Eta hemen zain genden bitartean, Jon Eskudero, antolatzaileek karta sorta bat oparitu digute, izan ere Daniel Carballo pilotazalea tartean izan da, eta federazioak berak ateratako kartak dira, eta bai dotore eta egokiak. Bai, esan duk, urte hurrenean murgilduta zegoela federazioa, eta karta joko bat ere ateradik, urte hurrenaren arira, eta bueno, mendi bazkaltzera joan da, bazkal ondoren musean aitzeko moduan gaitik. Pala, xarea, erremuntea, zesta punta, pilotariak, figura izan dakoa, garai askotan, era guztietako karta dira, benetan bereziak, ondo landutakoak, ondo pentsatutakoak, eta arrakestarik izaten duten ekimen asko izan ditu federazioak, beste bat ere duela gutxi, Donostiako Alderdi Eder enparantza plaza libre bilakatu zuten eta jende asko inguratu zen ikustera. Bote luze erakustaldi egin zitean eta bai, garai bateko joko zuzenetako modalidade bat aitzaki hartuta, urte batzuk atzera eginez, jendearen ikusmina handia piztu zian ekitaldiak eta oso interesgarri egin izan duen bai, eta lan handia egiten federazioko kideak. Presio handia izango dute azken partida hau jokatuko duten lau pilotariek, veteranoena, Hernaniarren atzelaria, Markel Lizeaga, 32 urte. 19 ditu Oian Etxeberriak, 20 Unas Landak, 21 Xabi Apaolazak. Eta hiru partida kontuan edukita, nik uste favoritoen partidua honetan jo daitezkela Oiartzungo ordezkariak, bai Etxeberria eta bai Landa, biak baiko enpresaren agendan sartuak. Nik uste bietako batek
berandu baino lehen eman dezakela pausua gora ere, eta berotzen ikusita ere ikusten dek, sasoi betean daudela, bi gorriak momentu honean gainera urteko 12 hilabeteak ez dituk berdinak izaten, eta batez ere Unaxlan da azken hilabete hauetan oso sasoiko zeok, eta gaur konfiantza zailatuko dek final honetara, baina finala jokatu egin behar dituk, eta ea zer gertatzen deken. Dei egin diete epaileek pilotariei, jendaurreko aurkezpena egin, zozketa, eta berehala lanean ikusiko ditugu. Usurbil, Zaldibia eta Beasain gainditu ditu Hernanik ona iritsi baino lehen. Eta bidean Oiartzunek aurkitu dituen kontrarioak Azpeitiarrak eta Zestoarrak izan dira. Azkoitia da palmaresean, puntaren puntan azaltzen den herria alde handiz gainera, beste guztie baino titulu gehiago lortuta, 16 guztira. Azpeitiak 8, Donostiak 6. Hiru horien atzetik, gaurko bi protagonistak. 5 gaur arte Hernanik, bat gutxiago Oiartzunek. Hortaliteke 6 eta 4an gelditzea gaurkoaren ondoren edo Osna txapelekin berdinduta gelditzea rankinean. Nabarmenduko nikek lan haundia egiten nahi dekela Gipuzkoa mailan, bai Oiartzun eta Hernaniz gain, beste herri asko zeudek finalera ailegatzeko moduan, Azpeitin, Azkoitin, Bergaran, Goierri aldean, Tolosa aldean, pelota eskolak indartsu, eta horixe galbisteik onena. Paulaza eta Lizeaga irudietan Jon Uria epailearekin batera. Metro eta 98 zentimetroko tantaia da Unax Landa. Bai, motil galanta, beste ondoan ere ikusten dek, zer nolako motila deken. Eta gazte-gaztetatik ikusten zitzaioan, halako jo berezi bat baino, barruan sartzea kostatzen zitzaioan eta ematen dik ofizioa ikasten ari dela, bi eskuak ere ongi dizkik eta egin dezaken mutila, asko egin dezakeena. Hernaniren partetik lehenengo partian ikusi diagu, Arsuaga ezkerra eta oraingo honetan ere, Apaolaza aurreko kuadroetan ezkerra izango diagu. Hernaniarrak itxaropentsu oraindik bigarren partida galduarren. Oso favorito aterako dituk hemen gorriak eta Hernaniarrentzat gakoa, lehenengo tantotan bintzat parean eustea markagailuari. Lizeaga 52 urte ofizioa latz ikasitako mutiladek eta ea. Aipatu dugu 12 hilabeteak ez direla berdinak izaten, Oiartzuaren kasuan behar bada onerako, baina Markel Lizeaga arazoekin ibili da azkeneko partidetan, eskuetan makina bat oztopo izan ditu, eta ez dirudi momenturik onenean iritsiko denik, baina eskarmentua badauka eta behar bada hori erabakigarria izan liteke. Hasi da hirugarren partida, Paolazaren jokaldiak, lehendabiziko tantoa Hernaniri eman dio. Sake errematean fin, Paolaza. Eta nik uste hori dekela egin behar duen jokoa, aukera dunean bukatzen saiatu eta ausart jokatu. Ezkerra kantxa erdian jartzen dekenean beti izaten deka arriskutsua, eskui bate baino erreza otopa zezaztek anguloak, eta oraingo honetan ongi zabaldu dik pelota. Izarri arrastoa utzi du Oian Etxeberriak zabalean, eta hori lehortu bitartean ez dute epaileek horrekotan
kanta jokatzen hasteko baimenik emango. Orain bai, badoa Xabi Apaolaza, bigarren sakea ateratzera. Landaren erantzuna ezkerrez, bolea ona, Apaolazak, gantxo aurrena, eraman egin ditu biak Etxeberriak. Markel. Uts orain, xapara, alde egin dio ezkerran aireak Apaolazari. Iga ipatu dek, Lizea eskuetatik justu antzean etorri ote deken, tzekiaguk, baino garbi zeogenadek, Apaolazak aukera dun bakoitzean hausar jokatuko dikela, oso ongi nastu dik tantoa, defentsan ongi Etxeberria eta azkenean Apaolaza berak galdu dik. Eta orain saskian gorriak, ze erabakitzen ditean. Ez dute aldatzeko asmorik nonbait, zuena esan dio. Unasek Xabiri. Oian Etxeberriaren lehenengo sakea izango da. Honek ere kategoria guztietan jokatu du azken urteetan Oiartzunekin eta makina bat final jokatuta dago. Oso aurrelari gustagarria. Eskubiz ezin, Zabaletik ezker pilotaka da hori jaso. Oiartzun 2 eta 1 aurretik. Oso aurrelari kompletoa dek, Oian Etxeberria. Kuadro bat falta zaiola kaso izan litek, agian bai, baino aurreko kuadroetan oso bizi manejatzen dik, postura guztiak baliatzen dizkik, eta gainera irabazlea dek, horrek asko alia duk. Etxeberriaren sakea. Markel. Atzera Landak. Aztertu gainera, 3 eta 1. Eta jartzea dihoala ematen du, baina bide nola atzeratzen duen. Bai, etzian alago aukerako pilota ere, aukerako bai, baina bostetik jo behar izan dit. Eta jo baino lehen ja jendearen marmarra nabaritu dek, ze erraztasunekin sartzen duen atzeko kuadroetan pelota Landak. Tiroa bezala ateratzen zaio pelota eskutik. Zuzen bidean zer datorkion badaki Markel Iziarrak atze holdetan errebotari itxatxita egon beharra. Baina prest etorri da lanerako. Eta baita bere aurrelaria ere. Oian Etxeberriaren sakeak, falta, oso gaizki jo du. Bai, botea egoki egin digela iruditu zaia, baina eskuan ikeragarri gaizki jodik pelota hori, bai. Motz sakatzen saiatuko guan akaso, baina oso motz gelditu zaio. Eskertu dute oparia aurkariek. Apaolazak ekingo dio orain sakeari. Eta nabarmentzekoa pelota berarekin jokatzen ari jugela bi bikoteak, jokatzeko pelota dek, nahiko pelota eta politia dek. Sakea luze, Apaolazak errematerako aukeraren bila abiatu da, baina ez da usartu. Landa! Azkar hasten da gintzen. Ezker eskubia ala handia duen pilotaria. Unas, presari gabe, aurkaria mendean hartu nahian. Etxeberria, bi baten aurka. Markel Lizeagaren aldeko oiuak, badakite. Lana gogotik egin beharko duela, gehiegi arretutako pilota hori, goiko txapara. 4 eta 2.
Nik uste garbi xamarrekoa izan degela, baina kostatzaiek epailei erabaki hartzen eta errepikamenean ikusiko diagu, baina nabarmen xamarra iruditu zaie. Bai. Txapatik gora izan dek gainera. Guk hemen txapa parez pare dugu eta horregatik arazorik gabe ikusi dugu. Eta Markel Lizeaga oso elegantea dek pelotan, ezker eskuin dotore jotzen dik pelota, baina egia dek Landak ez dikela asko behar bizkarra erakusten hasteko. Eta gaur egungo atzelari prototipoa dek gainera Landa, profesionaletan bilatzen dutena. Paula Zaren bolea, Oian Etxeberria. Bien tartera, ondo Xabi. Oian. Landaren pilotaka da, luzea. Atzeitarditik, Lizeaga. Berriz ere aukerakoa, Unaxentzat. Markel. Aukerarik gabe aurrelariak. Eta motz gelditu zaio Lizeagari, 5-2 gorri. Eta Landa gorrela jogatzen segitze balin badi behintzat beti gehiago galdu izan dik, baina ofizio ikasten ari dek eta pelota gutxi galtzen badizkik, gorriek gertu izan dezakete 22garrena, beste Oian Etxeberriaren jokoak ere gora egingo dikelako. Orain arte ez dik ezer distiratsurik egin, gehiago egin beharreko pelotak izan dizkik aukeran, baina ziur beti gora egingo dikela eta Landa gola jokatzea balin badi behintzat lan zailak Hernaniarrentzat. Amabiak eta 37 minutu zuzenean ari gara Donostiako Atano 3. pilotalekoan Gipuzkoako herriarteko txapelketako finala. Bana iritsi dira 3. Oiartzun oraingoz 5-2 aurretik. Landa. Oso pilota baztertuz. Oiartzungo atzelaria. Ez du asmatu, gantxoz, Oianek. Unax. Lizeaga gondo, etxidio ezkerrez. Oian. Unax. Azpitik atzeratu. Bederatzitik eranman nola edo ala. Markelek. Hau ere. Goleaz. Markel. Pipaleta hori. Paulazak zabaletik, sotaman orain Oianek. Gogortzen ari da tantoa. Eta Markel Lizeagari lana pilatzen. Metro asko egin beharrean. Zabalera nahita botatakoa. Landak. Atzera orain. Ezin dio askori legundua Paulazak oraingoz Lizeagari oso luze baita erabilte pilota. Aurrelariak zein atzelariak. Oian. Txapara. Mendean hartuta izan dituzte erabat aurkariak, baina amaiera eskasa eman dio Oianek jokaldiari. Bai, urdinek etzeugatik, beste erremediorik, metro asko bili, lana egin, izerdia bota, Landari eutxi eta lehen aipatu diaguna, lan erdietan paretsu iristen badituk marka aluan, ea gorriek pixka bat bera egiten duten, eta Paulazak ez dira aukera askorik izango aurrean, baina orain ikusi egon bezala, Oian Etxeberriak ez dik bat ere asmatu, oso desegoki egindako jokaldia izan dek, ganorarik gabe jotako pelotaka da izan dek, eta oparia urdinentzat eta saskian dituk, itzekiat zer bilatu nahiko ditean, baina aldaketaren bat nahi ditek behintzat. Eta Oian Etxeberria okerezpanago aldaketan sartu da, beste 3 pilotariak hementxe daudela ikusten ari naiz, eta Bandunarekin izango da. Otalarriarekin. Horrek azaltzen ziuk agian azken pelotaka da hori zergatik jodiken ganorari gabe. Zuan ongi sentituko eta Otalarriarekin balin badabil, etzeok beharki motila. Ustu eta bere onera etortzen den hori dena tensioak eta presioak eragindakoa. Bai.
Egia dek hauek biak ala biak Etxeberri eta Landa plaza asko pasatakoak ditukela, bazegitekela zer deken tentsioarekin jokatzea, baino ez de gauza bera hire buruarentzat jokatzea edo herri bat ordezkatzea. Herri artekoak sortzen dik halako xarma berezi bat, baino baita presio gehigarri bat ere, eta ea ongi itzultzen den mutila aldageletatik. Erritmoa orain arte bere atzelariak markatu du. Landak gutxitan izan du. Oian Etxeberriak sartzeko aukera, baina azkena sartu horrek. Ez zuen logika handirik. Ez da erasoko pilota garbi bat izan. Atzelaria oso gertu, beste aurrelaria oso gertu zuela kantxaren erdian ejadantzeko bat egiten saiatu da irez, da esplikazioa hori da. Bere burua ez duela ondo ikusi eta aldageletan sartu behar izan duela. Zurbiltxa Bartzegok bai. Ea buelta ematen ziogen pixkanaka. Aurkariek horren berri badute eta behar bada bere bila baten saiatuko dituk, baldin eta aukerari baldin dute. Landak ez baitirudi aukera askorik emateko intentziorik duenik gal. Xabi Apaolazaren sakea. Landaren errestua. Xabi. Oian Markel. Hormaratutako pilotaka da ona izan da. Baina altura handiarekin aukerarik ez dio eman Landak Apaolazari. Erraz egiten dik pelotan Landak, erraz. Oian Lizeagak zalantza handiekin, baina txartzat eman dute epaileek, hau bai iruditu zaiala zalantzakoa. Nabarmen eritu zaila baina. Falta. Bai, pelota gora egin dikela iruditu zaila gainera. Horrein ikusiko dira errepikapenean, baina argitzen digun zalantza. Hor ikusten dira gora nola egin duen nabarmen pelotak. Bai. Aurrekoa argiegoa izan da. Bietan gainera jodikela txapa iruditzen zaila. Bai ezker horman eta bai frontixean. Gorputari buelta emateko lasaitzeko eskatzen ari zaio Asier Retegi, Oian Etxeberriari. Markagailu alde dute bitartean, gauza horiek errazago egingo dituzte. Etxeberriaren sakearen zain hiru pilotariak, bi aurkari eta bere atzelaria. Iritsiko da Markel. Landa. Unax. Erraz nagusitzen da jokoan sartzen denean. Oian egatzera. Nahiko egin du. Markelek. Oian. Goleaz orain Hernaniko atzelaria. Azkarra Oianen pilotaka da. Eta aukeratxoa orain. Hernanierrek. Peloteari buelta emateko. Ondo Markel. Latza izan da pilotaka da hori, baina oso ondo Unax. Erra hurrengoa ere. Ezin horrengoa. Behar bezala. Jo, eta meritu handikoa Markelen kantoa. Bai, Oian Etxeberria sartu igaka, lehenbizi, nabarmen agintzen ari ituan, eta golea sartu duken pelotak adortan ez dik bat ere asmatu, sartze horrek kantuaren dinamika aldatu dik, eta zer nolako bi pelotaka da jodizkiken Markel Lizeak. Lizeak hori bermatzen dik, lana eta pelotaka da zuzenak eta txupun jokatzea hori bermatzen dik.
eta merituz lortutako tantoa Lizeagarena. Paulazak saiatu beharko luke, sake erremeteari txinpartak ateratzen, baina horretarako lehen da bizi ondo sakatu beharko luke. Eta horretan saiatuko da buru belarri. Azpitik naita ateratako pilotaka da, baina arresto ona izan da Landarena. Zer egin du gero Markelek, deja dantzeko bat edo? Pilatu intzaio pelota eta mozten hasiela irutu zaiak eta zaila. Eta ematen dik Landarentzat etzeokela pelota txarrik, garai bateak sake errestoietan agian galduko zian, baina orain konfiantza ikaragarriarekin zego, oraindik ez dik pelotari galdu, eta galantak eman bai, hemen ikusiko diagu. Nik uste pilatu egin zaiokela Lizeagari, gainera etorri zaiok, mozten saiatu dek, baina eskuan ez dik ondo jo pelota. Epailearen gana, inguratu dira bi pilotariak eta Oiartzuarren entrenatzailea, baina ez dugu bi pilotariak aldatu dutenik. Nagusien partida ikusten ari gara, gaurko hirugarrena. 22 iristen den herriak lortuko du aurtengo Gipuzkoakoa. Oian Etxeberriaren sakea. Ondo Lizeaga. Eta bera sartu dugu Oian Etxeberria lauter dira etorrita eta seinale ona dekori, ondo dagoen seinale. Landa. Pabloza ikusle bilakatzen dute gorriek. Eta ezin lehentxeago edo gorosiago antoa lortzen dute atzera astintzen hasten direnean gorriak. Erraz ateratzen zaiok eskutik Landari pelota eta nik uste motila hau ja saltoa, profesionaletarako saltoa emateko moduan zeokela, Gero egia dek, defentsan ikusi beharkoenikek eta beste material batekin, baina motile honek egingo dik pelota. Gaur egun profesional bat du Oiartzunek, goi mailan, Andarimaz, lehentxeago Andoni Ugalde ere izan zuen. Eta segida izan dezakete bi horiek. Oianen jokaldia, Antzu Xamarra, eta aukera Paulazak baliatu du boskarrena egiteko. Estabil Oian. Estabilez aukera ona zian hor, goiti bera gurutzatzeko gantxoa, eztik ongi jetxi, eta bere meritu ere eman martzaioga Paulazari ezkerra dek, baina hor kontragantxatik eskuiz ongi moldatzen dek, besokakoan ederki bildu dik pelota, behira non jarri diken, ia 6an, eta Landak beso luzeak dizki, baina ez dik txapagainan jarri pelota hori. Eta bizirik mantentzen ditu Gernaniarrak. 3 tantora zeudek, eta bueno, egia dek jokuan, alde gehiago ikusi diagula markagailuan baino. Baina markagailuak agintzen du, eta 22 iristen denak, hobeto edo okerrago jokatu, ark lortuko du aurtengo herriarteko txapel handia. Paulazaren sake luzea. Lehen ere erdialdera atera du, egian nahita eriko da. Bote tikia eragiteziok pelotari eta azpitik jotzen dik pelota sakean, eta horrexegatik joan zaiok luze. Paulazaren sakea, oraingoa Ormara bideratuz, labur, atzera orain Xabik. Landa, bila doa Paulaza, baina azkartzikoan pilotari eta zen erraza erremate zehatza egitea. Seguruenik agindua izango dik atzelariaren gandik edo aulkitik jaso aukera daukakenean sartu, baino ez da gerresa izaten honetan sartu eta txar guztia guztea, hemen bere burua pentsatuta joandek sartu berdiat, gaizketera zaio frontisan alare sartu egindek eta ez zuan sartzeko. Egoritako pilota hori guztekoa zen, baina esan dagoa, ez da gerresa izaten erabaki zuzenak hartzea.
9 eta 5. Oiartzundik etorritako Otsoa. Oian Etxeberria. Markelek errestan pilota laugarren kuadroan utzi, atzera Oiartzuarren aurrelariak oso indartsu. Otiboleaz, atzeko hormaren aurka eramatea lortu du Markelek eta lasaitu du pixka bat orain, pelotea baina goiko txapara agintzen hasi nahi zuenean, 10 eta 5. Lehenengo pelotaka da hori errebotean jarri egia Oian Etxeberria hankageldian jotako izan dek lautik, eta bazeok indarra gorputz horretan, gero bigarren pelotaka nestek ondo jarri, botiboleaz jodik, eta goiko txaparai esaintzio pelota Markeli bai. Ezinean dabiltza Hernaniarrak batio gehiago dituen bikotea da, aurrez aurre dutena. Eta haien aginduetara dabiltza gehienetan, eta horrela jokatzea ez da erreza izaten. Hoxe bera motor handiago bikotea dek gorriena, batez ere landak hartzen ziok turboa motor horri, eta ez da gerresa ez hauei aurre egiten. 10 eta 5. Pronostikoa argia da, Oiartzuaren aldekoa, oraingoz kantxan ikusten ari garena ere hori berresten ari da, baina oraindik erdia baino gehiago falta zaie bukatzeko aurretik doazenei, eta ezingo dute lo hartu. Hauek Hernaniarra dira, elasteko urdina jantzita etorritakoak. Eta lehen kantxan ikusi ditugun pilotarietako batzuk hortxe, jende artean sartuta ere, jetxi beharko dute sari banaketara. Eta zail izango dik gaur Hernanik txapela ateratzea, oraindik ere asko faltadek, baina ez palu aterako ere urrengo urtetarako taldea bat zeukak, Ipatu diagu, kadeteak lehenengo urtekoak ituala, Oses juvenila izango dek datorren urtean, seniorretan haue biak ere hemen izango ditun noski, Apolazak Alizeaga, segitzen baditek behintzak, eta bermatua zeukak Hernanik urrengo urteetan ere talde lehiakorra. Oian Etxeberriaren sakea. Eskerka da ona, atzetik Lizeagarena. Hala. Oian, txokoan utzitekora, ez da bitxiko, Paulaza, bigarrena egin eta gero, 11 eta 5. Hauxe egindeko erremotetik onena. Bai, ez tega aparteko erremateare izan, Arroxa Marrutzi izan dek, baina Apaolaza ezkerra izan da, eskuina babesteari ematezio bakaso lentasuna eta zabaleragi kokatu da zegoan, eta gero txokora ez tekara iziritxu. Erdiak egin dituzte Oiartzuarrek. Bigarren erdia falta. Etxeberriaren sakea. Apaolaza. Xabiren golea txokoan. Zabalera Oianek. Agoko ziloan Etxeberria, baina ies egin dio. 6 eta 11. Bai, ezkerka da ona izan dek, bere buruari aukera ederra sortu ziok, baina ez dik batere aprobetxatu, gaizki jarri dek pelota horretara, eta tanto batzuetan ematen dik, partidan sartzen arioteren, baina ez dik guztiz lortzen partidan ongi egotea. Pelota atera dute Urdinek. Bitanto jarraian, orain arte ez dituzte Hernaniarrek egin, tanto guztiak banaka-banaka.
Horrek esan nahi dik, eurek ateratzen duten pelotari ez dutela bate tekinik ateratzen eta ea horrekin asmatzen ditean orain. Xabi Apaolaza. Oianen dolea. Eti gora Xabik aztertu. Markel. Oian. Atzera Oiartzuarrak. Erraz atera du pilota. Gehiago ematen du pilota honek prestatzeko. Bai, nabarmen motela hoa de pelota hau, Landa. Kostatzen zaio Landari pilota honekin erraz nagusitzea. Bolea Oianek, arazorik ez, Apaolazak. Kosta egin dek pelota mugitzea, Kosta. Unas. Erki Eutxidio. Markel Lizeagak. Unas Landari. Eskubira nahita. Horbadaki. Apaolazak nekez lagunduko diola atzelariari. Azkarkara bikaina orain. Landarena. Arro. Erantzun Oma. Lizeagarena. Eta hau kanpora. Bai, txapa. Zenbat eta errazago nagusitzen hasi, orduan eta arrisko handiagoa erakutsi dute gorriek. Alaxo joan dira azken bi tantoak. Bai, esan diat Kosta egin degela pelota mugitza, baina honen mugitzen dik. Hor, aukera hona zian. Hortarako, Etxeberriak ere propio utziziok, erreotean jartzeko pelota, gorputz eta harima jodik. Eta txaparen gainean izan dek pelota, Baina idei esagindako haino zelantzarik gabe. Zazpiterdian egin dik botea, baina kanpoan. Lehen aldiz orain egin dituzte bi tanto jarraian Hernanikoek. Oian sartu da, Paolazaren sakera, goxo utzitakora iritsi egin da ordea Oian, Lizeaga airez. Onasek eskatu eta atzeratu. Aurrean geldituko zaio Oiani. Boleaz Xabi, aurrean utzi Oianek eta ez du barkatu. Txalkoten zabalera Paolazak, 8 eta 11. Hau ere ez egoki sartutakoa izan Etxeberriaren aldetik eta sartzen balin baiz, abiadura gehiago egin behar zeudek jokaldiak eta Apaolazak aukera ez dik alperri galdu eta lehen gora niek jokuan alde gehiago zeok markagailuan baino. 3 tanto jarraian Hernaniarrek eta Oiartzuarrek esmatu beharko ditek, Landa txukun ari dek pelotan, baino 3 tantoko aldea besterik etzeok eta arriskoa badik partiduak. 11 eta 5 izan dira eta honetan 8 eta 11. Piztu egin dira Hernaniarrak, azken 3 tantoak egin dituztela ikusita. Bai pilotariak eta baita Hernanietan dauden zaleak ere. Eta lehen esan diagu pelotarekin asmatu beharra ziteala, pelota horrein atera ditek, azken 3 tantoa jokatzeko, nabarmen motelagoa dek. Honek albidetzen digo, Lizeaga frontisetik gertuxiago egotea behintzat. Eta Apaolazak gehiago jokatu alizatea aurrean, eta horri utzi behar ziotek, egia dek Etxeberriare artista dela aurrean, baina gaur momentuz behintzat, lehen zati honetan, ez dik alakorik erakutsi. Pentsatzen diagu, botaka ibiltzea horrek eta ez zeukela meserik egin mutilari. Lehen partidua Hernanik irabazi du 22 eta 8, bigarrena Oiartzunek 22 eta 16, hirugarrena irabazten duenak lortuko du garaipen orokorra. Oraingoz 8 ditu Hernanik, 11 Oiartzunek. Landak arrestoa aurrean utzi Apaolazari, kanpoa bolera. 12 eta 8.
sartzeko agindua izango dik, baina hau ere, zekiat pa, kantxerdian sartutakoa izan dek, zabalera jodik eta hor perfektu geisten ezpaek pelota oso zaila dek. Eta nik uste pelota hori egutzita ere ez tekela ezer gertatzen, Lizeaga eskudatik justu egon daiteke, baina bederatziti baino gustora joko likek Lizeagak berak ere lautik pelota. Ondo, bide gainera, Markel. Bai. Pilota aldatzeko probestu dute Oiartzuarrek. Eta atera du Oian Etxeberriak. Paolazak, metro asko egin behar izan ditu atzera. Aukerakoa gelditu zaio Oiani, baina ez du aurrean ezertxo ere jakina izan, pilota atzera. Eta gauza bere atzelariak orain. Abiatu da Oian, ez dio etekinik atera ezkerraideari Landa. Gehiago dabil pilota aurrekoa baino. Alde handia zeok, bai. Paolaza, Markelek ere releboa eskartuko du tarteka. Oian Etxeberria. Ezker Ormaz lagunduta atzeratu. Bole orain. Paolaza txokoan. Bihurritu egin nahi izan du Zabalean. Lizeaga, nahita jotako pilotaka da. Maltzurra. Eskubiz orain, ez eta ezkerrez batzeko prest zegoen. Altura hundian etorri zaio Xabiri, sartu ala ere. Botela Ester, Oian, bolea, indartsua tanto. Amairu eta 8. Abiadura ematezio pelotari Etxeberriak, naiz eta askotan jartzea kostatzen ari zaiogen abiadura emateziok eta ez tegerresa honi aurre egitea. Baina Hernaniarrak oso txukun jokatzen ari dituk eta kontra egiten ari dituk. Lizea girekitako ikaina izan dik, Landa horren hankaluzea izateko harin mugitu dek, eta azkenean Etxeberria bukatua bai. Baikoekin aspaldi entrenatzen dabiltza, bai Oian Etxeberria zein Unas Landa. Euren asmoa eure ematean, hauzia ematea izango da profesionaletara. Horretarako eurek duten guztiak kantxan utzi beharko dute eta agintzen dutenei. Euren plantillan sartzeko adinen maila ematea iruditu. Amairu Oiartzunek, 8 Hernanik. Oian Etxeberriaren sakea. Landa ezkerrez. Motibolea. Barruan emango du botea. Ez du eroso jotzerik izan Landak. Keinua Paolazak. Markel. Oso txukun jogatzen Lizeaga. Hortxe du Xabik, aurrekoak baino hobea. Lehen da biziko ezkerra idea ez da tanto egiteko modua izan. Txokoan utzi Lizeagak. Landa, oso aurrean. Utzi izan balu, errebotean sartuko zen. Goleaz alegin dira baina alperrik 14 eta 8. Pelota honekin erresagoa de galako pelota gada jotzea, baina ez dik edo lortzen hori eta Etxeberria gongi utzizio pelota eta Landa bikain luzatu bikain. Eneko Azpitartek pilotari datozela esan. Une egokia ikusiko zuen. Pilotariak arnaz pixka bat hartu eta indar berrituta itzultzeko. Asier Errategi, azken urtetan berak gidatuta lortu dituen titulo guztiak Oiartzunek. Eta hau ere sari politiadek entrenatzaileentzat. Pelota eskola batek atzetik dakarren lana deskriba ezinadek.
astelenetik igandera 24 orduko lan bat dek. Pelota gainera beti esaten diagu oso kirol individuala dek, beste talde kiroletan norbait gaixotze bali mazaik edo ez da zer gertatzen. Taldekideak bertan zeudekelago, baina pelota hain individuala izaki, entrenatzaile edo kudeatzaileentzat oso lan nekagarria dek. Orain kurso amaiera gustora hartzen ditek entrenatzaileek, baina seguruneok irailean berriz ilusioz ekingo dietela lanari. 6 tantoko zuloa markagailuan, Oiartzunen alde. Giro aparta, bizitzen ari gara. Donostiako Atama Irugarrena frontoian. Bat ere eskarri gabe. Gaitasun giroan alde batekoak zain besteak. Oian Etxeberriaren sakea. Oleaz Apaolaza, Landa. Oian. Aurrelaria bolea indartsua joz. Otera jarriko da ora Etxeberria. Eskubiz. Markel bere tokian zen. Ote txikia Landari. Xabik zer asmatzen duen. Mutakada bat nahi zuen atzera lehen da bizi, baina ez du gozatu. Oso aukera gutxitan izaten dute. Agintzen hasteko aukera. Lizeaga. Oian Etxeberriak sotamanoz atzeratu. Ezin Markelek. 15-8 eta Markel bera ere gero eta negatuago izango da noski. Bai, partia pixkanaga luzatzen ari dek, eskuak ere kolpatzen ariko zaizkioko ni eta gauzak komplikatzen zazpitantoko aldea. Oian Etxeberriak txukun jokatzen ari de momentu hauetan, behintzat aspaldian hankik ez dik sartu. Bazeki hau pelotan askoz gehiago badakiela Etxeberriak, baina gaur etzego gondo nonbait. Eta txukun jokatzea askidik, ikusita Landak nola agintzen diken atzeko kuadroetan. Eta Oiartzungo pilotariak aipatu ditugu, Jon. Baina pelota munduan sartuta dagoen, beste Oiartzun ilustre bat ere badagu. Gaur egun, Euskadiko Federazioko presidentea. Somari Michelena, bai. Magina bat kilometro egitea jokatzen ari zaio aspaldian. Eta presidentetzara iritsi arren lokatza ederki ezagutu duen persona bat. Oiartzungo kontsejupean magina bat ordu pasea. Frontoiko gizon bat eta, bueno, bere izena historiarako geratuko dut Euskal Selekzioaren ofizialtasunagatik. 16. tanto ere mila Oiartzun. 9. dute helburu hernaniarrek. Landa. Zazpian bolea ezin Lizeagak. Eta orain bai Jon lehen une batean ondo sanduk. Kantxan alde handia da zegoela markagailua baino eta nik uste oraintxe ari dela kantxakoa markagailura islatzen. Bai, batez ere Oian Etxeberria zuzendu delako, esan diago aparteko distirarik erakusten ez tekari, baina txukun jokatzen ari dek. Bere burua saldu gabe jokatzen gutxienez eta Landak diferentzik keregarriak markatzen ezkik. Ez Lizearen kontra, baizik edonoren kontra gaur egun nik uste behintzat. Eta pelota bera ere pixka bat berotu egindek, botetsuago bihurtu dek, frontizan salida gehiago zeukak eta horrek Landaren joa are ikusgarriago bihurtzen dik. Etxeberriaren sakea. Lizeagak ondo erantzun, ezkerrez. Horrek ikusi dago ze botetsu bihurtu duen pelota. Oian egutzi. Harri zen, baina ona izan da. Ez du txaparik errepatu pilotak. Ezkerra eskubi pilotak gogor astintzen eta gola handia, galdi handia hartu du pilotak bai.
Jokoan utzitako hori, arazorik gabe harrapatu du Apaolazak eta kantua beren alde jartzeko aprobetxatu. Markel, pelotaka da ederra. Iritsiko da Apaolazak ezin. Oso goian jo behar izan du, baina erasoan saiatu beharra dauka. Lehen esan diagu Lizea bere gustora hartuko zizkiala aurreko pelota horiek, orain hartu dik, pelota gara dotorea jodik, baina Landa erasoan ez ezik defentsan ere ondo sentitzen dek, eta Apaolazak saiatu errazuak eta goiti beragoan txapa bera alde intzio pelota gai. Berriz ere atxeden hartzera etorri dira Hernaniarrak. Markel Lizeaga ez da eseri, zutik dago ura edaten, baina pasara handitxe marra hartzen hasita honuzkero. Esan diago 32 urte baizkikela eta 30 urtetik aurrera kaso esiltzea kalte, gero gogortu agien gorputza eta zutik zeuk bai. Josemari Mitxelena lehen aipatu dugu. Ez dugu goiz osoan orain arte ikusi, baina orain bai eta nik uste bileraren batetik etorri izango dela. Seguru bai, seguru. Baina etorri egin dut. Bai. Goiti bera Iñaki Lizaso, Gipuzkoako Federazioko presidentea agurtzera etorri da eta kanpotik oraintxe sartu berria den seinale. Oso herri euskalduna de Goiartzun, pelota zalea eta gauzak oso ondo egiten ari ditu Goiarpe pelota eskolan. Bost tanto behar ditu Oiartzunek 2025eko Gipuzkoako herriarteko txapelketa irabazteko. Oian Etxeberria berdinketa bakarra izan dugu, banakoa. Bien, kartera ateratako sake hori, eraman du Apaolazak. Landa, ez du gozatu. Horen bai, gantxo ona Oianek, jaso Apaolazak eta aurrengo pilotaka da, aurren erabaki Oianek, 8 eta 8. Hauxe izan dek Etxeberriaren lehenengo tantoa bere ohiko jokoan, Bazeki hau esan da esan ari gaituk, jokatzen askoz gehiago badakiela Etxeberriak eta orain erakutsi dut, Ezker gantxoa bizi, goiti bera, eta gero deja da txokoan kontrako efektuarekin. Ordu batak eta 13 minutu jaialdia bukatzear dagoela ematen du hemen Donostiako Atano 3. Pilotalekuan. Gero eta alde handiagoa baitago Oiartzunen eta Hernaniren artean. Lehen zatian hor nonbait eutsi ziok Hernaniko bikoteak, baina bigarrenean nabarmen nagusi gorriak. Bote txarra egin dio Etxeberriak, hala ere ez du faltarik egin. Landa. Golea Oianek. Ezkerra irez orain. Markel. Aurrenaria Emilia joan da. Atzeragotik jo beharko du urrengoa. Unas oso aurrean Apaolaza. Beste bat jo du. Aztertu gainera. Baina altura handiarekin erantzuten dute pilota guztiak Landak eta zaildu egiten zaizkie sartzeko aukerak aurrelariei. Nondik edo handik saiatzen ari da Xabi, baina defentsa ona Oianek. Landa. Utz, aspaldiko partez. Bai, metro batzu hili beharren izan dut tantontan, eta hor atzetik aurrera joan, eta ez da garaiz iritsi, eta Apaolazari ere eman bertzaion meritua, saiatzen ari dek, eta behintzat partie galtzen baditek ere, saiatu ezaren damurik ez dik izango. Urrundik sartzen, ezkerbolea politia zeukak, eta bueno,
espaldiko partez, tantoa urdin. Asko mugitu ditu batetik bestera Apaolazak eta saria jaso du azkenean. Zortzi eta 11 gerturatu zaizkie une batean. Eta geroztik 8 eta hutseko partziela egin dute Oiartzunrek, oraintxe sakea Hernanik berreskuratu duen arte. Apaolazaren sakea, pasa izango da. Ez? Pasa ez, tanto. Ematen zian, pasa izango bala, baina barruan adierazi ditek epaileek eta errebote ingurutik ezin eraman landak. 10 eta 18. Hora izan da bai. Toki gutxi zuen ezkerra luzatzeko Unasek. Ematen zian tokia baziala baino hain beso luzeak dizkik honek ere. Xabi Apaolaza. Hola. Eskapa hartu du, zesta puntan duzela pilotak. Bai, irriste egin du frontixean, eta lehen aipatu diagu, betik sakatzen duela, horreko esko diagu. Azpitik egiten dik sakea, irriste egin eta ezker horren gora bai. Aurrekoa tanto eta alengoa falta. Emeretzi eta 10. Tanto nahi dute Oiartzunrek. Landa. Erosoago pilota honekin. Eta deserosoago aurkariak. Oian. Ongi eskatu alizeak. Nash. Ezin. Markelek 20 eta 10. Gorputzetik urruxa margelitu zaiok eta iruditu zaiak takoak ere agian hoi baino gehiago marriak dituela eskuan eta bote egin ziok pelota horrek takoetan. Bi besterik ez. Oiartzunek 5. aldiz Gipuzkoako txapela irabaz dezan. Oian Etxeberriaren sakea. Markelek jaso. Landa. Zazpian boleaz ezin. Lizeagak 21 eta 10. Ikusteko adege Landak nola jotzen diren pelota, Abiedura bizian ateatze zaiok eskutik eta ala hundia zeokor. Eta 10. Laugarren aldiz jarraian irabaziko du Oiartzunek. 2015 aurrera Azpeitiak egin zuen bezalaxe. Oian Etxeberriaren azken sakea. Erantzun Apaolazak boleaz. Atzera. Boleaz Markelek berak ere, gantxoa Oianek, bukatu da, Oiartzun 2025-eko herriarteko Gipuzkoako txapeldun. Eta merezimentu osoz, lehenengo partida Hernani arrek irabazi ditek. Juvenilenean egon dekakoa, pixka bat, paretsu egon dituk lehen zatian behintzat bi bikoteak, baina bigarren zatian Oiartzunrek gehiago izan dituk, eta azkeneko honetan, nabarmen ikusi diagu Oiartzunren agintea, Etxeberria eta Landak berme izugarria eskaintzen duen bikotea dek, eta ondo merezita joango dituk txapela gaur Oiartzunera. Sari banaketa berehala hasiko dira prestatzen.
Eta lehen baien, jendeak aldegin baino lehen, komeni da federazioko ordezkariak zeregin horretan hastea. 4 urte segidan irabaztea badek zerbait, 4 urte segidan etzok pelotari berberekin irabazterik, jauzia ematen dutelako eta berriak sartu berrazeok, eta horrek esan nahi dik, Arrobian lan ona egiten ari ditugela Oiartzunen, eta gainera datozen urteetarako ere taldea zeukaten. Horrentxe Diegok irabazleak harrapatuko ditu. Unas Landa, Oian Etxeberria lehen da bizi, besarkadak eta zorionak alde guztietatik jasotzen ari da. Ea zer dion, Diego? Oian, zorionak. Eskerrik asko bai. Bueno, lehenik eta behin, zer gertatu bosgarren tanto horretan alde egin duzula? Kriston, kopia ez dela garritzik hemen da nerbiluk eta bizu. Herri arteko final bat, tensioa eta hoien amatia oso zaila da ez. Eta momentu hortan bete bezala inaz eta ezin buelta eman, bueno, gero ja aize pixet hartu eta buelta baino eta ja ondo. Eta hortik horrela gustora? Gustoa ez, esan dizutena nervioso. Jakin ez oso zein, bueno, mintzat partida bagenik egun gortzen balin bazen, pues partida oso gorra jongo zela, beste bileke esaten dena erderaz ez, perros viejos dia, eta iraztia oso zaila da ez, bueno, partida gortu eta gure alderi da eta oso pozik. Markel asko kargatu duzu atzean? Bai, egia esagatzen datikan pelota karga handi jartzu ez, orduan bagenek egun Markel lan handiak eko zeitxula, atzetikan milagro ez da maitean, baina bueno, ondo eta oso pozik irazten. Beste txapel bat gehiago? Bai, izugarria ez. Lehenengo irabazik genuen zen pentsatzen, beste hiru bio, ez da izan badian ja, beste hiru esango nuke, beste hiru irabaziko genunikan, eta egia esan da izugarria ez. Herria frontoia nola etortzen den animatzea, partiduro malen sora beti frontoia beti beteta egoten da, kalian kafea hartzagun da beti animoak emateotea, eta hori gozada bada ez, eta bendik eskerrik asko nahi eman jende horiek. Eskerrik asko zuri ere, zorionak. Eskerrik asko. Unas Landaren hitzak entzun behar ditugu, Diegok beti gora, begiratu beharko dio. Zorionak, haze partidua. Eskerrik asko, bai, partidu gutzako politia gintzat. Eta zalentzako baita ere, beste txapel bat Oiartzunentzat, eta izan ere, Hernani harrapatu duzue Palmaresean 5. lortuta. Hoi da, bai, izan zuzela beste final bat, azken urtetan lan handia egiten talde giro errakagu eta horrek askiren dugu kantxen ikusten da. Eta oan pelotari, mailako pelotari desente gaude taldin, eta bai, holako pelotaiakin eta holako ofizioakin kriston eguna. Arrobi paregabea dago Oiartzunen. Bai, nik uste azken urtean ikusten dela herri artekoan, ez? Kategori diferente askotan, emaitza gai gala urten, herri artekoan bai, eta horrek erakusten du Arrobionak gaula. Eta partidua dagokionez lehen zatia berdinduago egonda, 12 tantutik aurrera 7 tanto jarraian egin dituzu eta hor ja markagailuan joan egin zarete. Bai, hasieran netzako kanpotik ikusten ez gaino barrutikan, akatsa askoko partidua izan du ez. Opari asko guk igual tanto batzukin, eta faiatu, eta gobiaik igual izan zuten, eta guk gehi asmatugu, gure pelota bategu, eta horrekin mingen dugu, eta hola, jonda partidua. Zorionak, ospatu eta gozatu. Hoi da, eskerrik asko. Sari banaketa egiten hasiko dira. Agintariak Jose Mari Bitxerena buru dutela, Iñaki Lezaso, Gipuzkoako Federazioko presidentea ere bai. Eta baita herrietako alkateak ere. Giro ederra izan dugu, eta kirol legez gainera Jon. Bai, kirol legez hemen burrumba latza zegoen. Goizeko 10:00-tatik, jende autobusetan etorria, batzuk horriz, besteak urdinez, frontoia ia leporaino beteta, baino kirol legez, eta bi herriak pozik egoteko moduan egin dituzten txapelketagatik. Aipatu diagu, hurrengo urtetarako ere bermatu daitekela lehiakortasun hori, eta postekoa de gaur hemen bizi izan diaguna. Eta hauek orain Euskal Herrikoan parte hartzeko eskubidea izango dute, eta hor ere aukerak izango dituztela iruditzen zaigut. Bai, beste herrialdetan ere aurrera ziek txapelketa oraindik finalik ez jokatu baina bai, Gipuzkoan irabazten diken taldeak beti izaten dik aukera Euskal Herrikoan, Gipuzkoan oso sustraituta eta osasun honean zegokelako pilota. Atzo bertan, Omazko pilotarekin paletaz,
Astigarrak irabazi zuen finala Andoainen aurka, eta lehenago Andoainek gauza bera egin zuen paletaz eta palamotzean erremontako finaletan. Errenteria hartu zuen mendean. Eta gaur arratsaldean Mutrikuko Mirua pilotalekoan Mutriku eta Zumaiaren herri arteko finala izango da. Lehendabizi Hernaniko ordezkariak 6, Oier Arzuaga eta Lier Zugasti gaztetxoetan, Eki Oses eta Oier Azpeitia juveniletan, eta nagusietan berriz ordezkariak Xabier Paulaza eta Markel Lizeaga. Hernanik 2000 urtean lortu zuen lehendabiziko txapela, 2002an bigarrena, 2006an hirugarrena, 2011an laugarrena eta azkena 2012an. 13 urte finalik jokatu gabe, gaur itzuli da finalera, ezin irabazi, baina harro egoteko moduko txapelketa egin dute Hernaniarrek. Usurbil, Zaldibia eta Beasain kanpoan utzi, eta gaur 2-1 estu hartu dituzte favoritoak finalean. Hortxe da Hernaniko taldea, gaur jokatutako taldea, beste askok ere parte hartu dute, orain arteko bidean, baina berentzat tokirik ez. Bikote pana aukeratu behar entrenatzaileak azken egunerako. Oiartzuko eta Hernaniko alkateak ere torri dira. Xabier Lertxundik gusto hartu du. Azpi txapeldunaren saria. Utziko diote orain Hernaniarrek Oiartzuarrei. Eki Iradi eta Unas Oiartzabal izan dira kadete mailan finala jokatu duten bi pilotariak. Juveniletan Manes Olaiz eta Aitor Etxeberria. Eta nagusietan Oian Etxeberria eta Unas Landa. Lehen partida 22-8 galdu dute. Eta bigarrena eta hirugarrenean dena eman behar izan dute. Oiartzuarrek pronostikoa bete zedin. 22-16 amaitu da bigarren partida. Lanak eman dizkiete hor Hernaniarrek. Eta erosoagoa izan da azkena, naiz eta erdirarte Hernani gaurre egin dion Oiartzuni. 8-11 egon dira une batez, baina gero 8-8 partidala erabakigarria izan da. Txapela buruan dituztela. Oiartzuko pilotariak lehen titulua 2013an erdietsi zuen Oiartzunek. Eta beste laurak jarraian bat bestearen atzetik 2022tik aurrera. Oiarpeko klubian egindako lanak emaitza jaso du azken urteetan. Horiek dira txapeldunak. 2025ko txapeldunak. Elkarrekin argazki bat ere atera beharko dute. Betirako geldi dadin. Giro ona izan dute hasieratik eta halaxe amaituko dute. Lagun giroan. Hortxe dira, irabazleak, azpitxapeldunak eta guk berehala agurtuko dugu arratsaldean 5:00 aurrera Galarreta pilotalekoan. Javi Urrizaren azken partida ikusteko aukera izango duzue, gero izango diren omenaldi eta
abar eta abar barne direla, eta gaueko 10etan, txopelatik, Lauterdiko Nafarroako txapelketako neurketa, Joseba Ezkurdiak eta Pello Etxeberriak. Besterik ez, Jon Eskudero, eskerrik asko, agendu izanagatik. Eskerrik asko zuei eta beste bat arte. Eta baita Diego Albanezi ere, hemen txagurtuko dugu emanaldia, gora ezazue, 2025ko herriarteko txapelduna Gipuzkoan, Oiartzun izan dela eta azpi txapelduna Hernani. Besterik ez, agur, ondo izan.